Bia, bai. Vale, orduan. Ikua da bereina horrekin, bezala kaonik kaonik dutzetik gaina. Ya está. Vale. Hello, my friend. Aitor Bata, Joseba Bia. Aitor comentarista. Eta el experto Bia, Joseba. Experto por decir algo, ¿no? Sí. Perfecto. ¿Seré yo el único, el uno, el que te escuche, Aitor? ¿O también el 2? Dime. Sí, te oigo, Aitor. Vale, orduan, berain agintuak nik entzute ditut. Perfecto. Con un pequeño matiz, os cuento. Seré yo, Aitor, el que tiene ahora los microcascos 1, el que a menos 20 baje a la cancha a hacer las entrevistas. Con lo que, claro, Joseba queda aquí, en principio, para hacer ese... O sea, queda con la responsabilidad de seguir con los comentarios. Y claro, entre comillas, me da el paso. O sea, diciéndome, no, aurrera, Aitor, que ya te veo con el entrenador. ¿Entendéis? Entonces ahí convendría que igual él también tuviera el retorno vuestro. Igual nos cambiamos los microcascos, o ya está, o es... Vale, vale. Zuk etzen euken beraien aginduk entzuteko aukera, situazio hortarako behar dezu. Eta hortaz zurire jarriko dizue, beraien ordenak entzuteko aukera. Hola. Gero nik hartukoet. Bera jaisteko, partidu hasi aurretikan elkarrizketa egiteko hori eramango dut. Aktibatuta da? Vale, perfecto. Bai, perfecto. Te escucho bien. Sí, sí, genial. Ze gaur esate baterako eta entro a hacer una prueba. Gero kamisita baldatuko eta ordea. Bueno, lasai. Dagoeneko beroketa ariketak egiten, kantxan daude Tolosa Club de Fútbol, Eskubaloia taldeko mutilak eta aurrez aurre gaur izango duen eta aldea Handball Bordils, Joseba Garmendia, kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon, Aitor. Komentatu zerbait, pixka eta hotxa zure hotxa probatzeko, Joseba. Bai, gaur egun egokia da 2 puntu etxen gelditzeko. Eta bai, xarma berezia ikusten dugu eta sentitzen dugu, igertzen dugu, Usabal polikirolegiaran. Bueno, va por ahí. Claro, luego evidentemente subiremos poco a poco el tono. Para esto a rebosar con 800 personas. Vale, listo. Nik uste nahiko dutela hauek. Bai. Kamiseta aldatuko dugu eta... Ok. El inalámbrico también, eso es. Yo sí. Perfecto. Genial, sí, te digo. Vale, genial. Entonces ya cuando baje abajo, ¿queréis que por si acaso baje y lo prueba ahí abajo? Da igual, ¿no? Está probado ya, yo me he ido hasta allí. Va, ya está, ¿no? Ya está. El volumen, si quieres, te controlas tú de aquí. No, ya está. Me fío con lo que digáis. Vale, genial. Es que ricasco.
Ikusentzuleok, arratsaldeon Tolosako Usabal kiroldegitik. Eskubaloia gogoko, eskubaloiaren zale, eskubaloi goze zaudete. Ei! Itzordu onera etorri zarete. Tolosako Usabal kiroldegian, bigarren mailan nazional nagusi honetako, ligako hirugarren jardunaldiko partidua aurki hasiko baita. Tolosa CF eskubaloia eta Gironako Handball Bordils taldeak aurrez aurre izango direnekoa da hirugarren jardunaldi hau. Bi taldeak ala biak aurre aurkezpen batean behintzat esan genezake. Mailaz pareko izan litezkeen oso anaitutako taldeak izan litezkenak eta honen bestean ligako partidu oso polit eta erakargarri bat da. Hemen eta segidan kontatuko dizuegun hau Tolosa CF eskubaloiaren web orrialde ofizialean, haren YouTube kanalean eta berdin baita ere 28 kanala Tolosaldeko eskualdeko tokiko telebistan. Komentarista egile gaurkorako ere, Txamako Joseba Garmendia, arratsaldeon Txamako, buena tarda. Arratsaldeon Aitor, eta bai, hala, gozez gaude, eskubaloik gozez, espektakulo gozez, eta nola ez, puntu gozez. Eta puntu gozea grina ere gaur aipatzen dugun honetan badirudi eta partiduaren aurreko komentario titular goipuru bat emango baldin badugu behintzat, hortik dikoala gaur kontua ez da, Tolosak orain artean bitik bi galduta, bere estreineko denboraldia duen honetan, maila honetan, orain eta gaurko honetan akaso bai aukera oso politia eduki dezake puntuak erdiesteko. Bai, hala da, zatik gaina Bordilsek gaur etorri die viajean, gaur goizetik ateata, osa direkto etorri die, antzematez aie pixkaten katuta, hankak olako viaje luzek eta beti ere pixutxuk izateie. Eta hemen Usabale polideportibon xarma berezi bat dago airean eta hala igertzen da. Eta gaur ustez, Aitor, etxen geldituko jela, 2 puntutxok. Orain artean ez delako alakorik ikertatu gogoratu eta hemen streaming bidez eskaini genizuen lehen partidu hartan Tolosako 27 eta 11 galdu zuela estrenuan Barcelona B Lasaren aurka eta hortxe berriki ikusi duzuen jardunaldi horretan, bigarren jardunaldian Tolosak Zumosol As Palma del Rioren aurka galdu zuen 23 eta 25 emaitza gogor horrekin esango dugu. Jardunaldiko emaitza guztiak ere hortxe dauzkagun horretan azpimarratu Handball Bordilsek orain arte den puntu bakarra 27 horrekin lortu zuela BMC-ren aurka jokatu zuen partidu hartan lortu zuen Handball Bordilsek bere orain arteko puntu bakarra dena lehen jardunaldian Covadongaren aurka galdu egin zuen 31 eta 27. Honen bestean eta orezko zilarren mailako hirugarren jardunaldia hasi aurretik sailkapenari ere gainbegiratxo bat bota diezaiogun. Honelaxe daukagulako, 2 jardunaldi jokatu ostean, orezko zilar mailako sailkapen nagusia non eta bereziki azpimarratzen hasi behar dugun euskal talde bat ere oso maila ona ematen ari dela. Amenabar Zarautze taldea. Orain artean eta liderra behin-behinean Zumosol As Palma del Rio da. Orain artean jokatutako biak irabazitako 4 talde dauzkago, haiek, Barcelona B, atera kontuak, 2 talde hauen aurka nola jokatu duen Tolosak, eta hauekin batera baita ere esan da bezala Zarauzko Amenabar eta MMT Seguros Zamora, haurek gero azpimarratuko dugu Kopako Tolosaren urrengo aurkari izango delako. Baina Amenabar, Joseba dita batean komentatzeko moduan gaude, zoriontzeko moduan eta denboraldia hasiera oso indartsuekin da. Bai, gozada bada ikustea, Gipuzkoako talde bat eta gaina kantera nola zaintzen duen klub bat, hor ikusita, lan ona egiten nahi due, oso ondo hasi die, hasi besteik ez gain, baino behaientzako denboraldi polita eta ilusioz betetako izan leike. Sailkapeneko bigarren partean esango dugu, ez da nolabeteko atzeko bagoi horretan berriz, gaurko 2 protagonistak. Tolosa azken aurrena, orain artean jokautako 2 partiduak azpimarratzen ari garen bezala galduta, eta kontrako aberaxa duelarik, 12 goleko kontrako aberaxa hori duelarik, ez da zer gertatzen, oraindik ere denboraldia hasi baino ez da egin, eta ikustazue, 13. postuan nola dagoen, Handball Bordils, -lauko aberaxe horrekin, eta aipatu dugun, bigarren jardunaldiko berdinketa horri esker lortutako lehen puntu horrekin. Sailkapen honek beldurra ematen du, asteko eta behin baina oraindik ere Joseba, 2 jardunaldi besterik jokatu ez direlarik, ez dugu hemendik inora ere kompetizion jarri behar. Ez, Zarautzekin izan deun bezala oso ilusionantea goran ikusten deula, baina hasi besteik ez deulain, Tolosakin bai guztiz kontraan ez, ilusionante da denboraldi hau, naiz eta hor ikusita azkenen kategori berri batea
zeatu arte Egokitu arte, bai, hoi da, pauso batzuk eman behar die eta jardunaldi batzuk pasatu eta gero, guain asentatuko je, eta gaur ikusiko deu, nola gorputzak eta jokua eta sobretodo animok, zehatu indiela eta prest daudela 2 puntutxok irabazteko. Ikusten duzu irudietan, kantxan ja nola ari diren alde bietako jokalariak azken beroketa ariketak egiten, talde horietaz hitz egin dezagun, Joseba, zeuretzat orain ardura, bien bitartean eta geu, bera ere kantxara ere jaitsiko gara, entrenatzaile biek ere partidu atari honetan zer kontatzen diguten entzuteko. Aurrera, Joseba. Bueno, hemen ikusten dugu Bordilsen taldea. Hemen aipatu beharko dugu 3 zenbaki, Sergi match hau, esango gendun, taldeko jugon izan leikela. Bea da erdin jolasten duna, mugimendu guztik bea aste ditula, eta bere taldekidei baloiak bandeja emate ituna, ez? Gero golan arabera hortxe daukeu, Francesc Reixak 5 zenbakiarekin, gol desente sartze ditu, besoa potentea dauke, jaurtiketetan, eta ikusiko dugu asko faiatzeu, baina asko botatze ditun, asko sartze ditu. Gero 25 zenbakikin, Jairo Montes pivoten lanak ibiltze ditu, pivote txikie, baina nahiko abila. Eta 31 dortxalakin, Josep Reixak pivote lanak, eta oso eskumuturra eharra dauke, penaltitan da aditue. Eta ikusiko dugu, disfrutatuko dugu behaien ematen duen espektakulokin. Eta hoi da, eta Tolosan taldea guain ikusten dugu, Tolosako taldeen ikusten dugu bezala, 2 gauza azpimarratu behar die, Palma de Rion kontra ez Joritz eta ez Aitortxo ez zuen jolastu, eta aurten jardulaldi honetan hemen engoi gurekin eta bere lana eskertuko dugu. Osek, bueltatzeie, Aitortxo ez da bueltatzen, lana dauketa, baina Joritzen gatik bai. Gero aipatu baita Julen bueltatu da taldera, eta bere zorionak diela. Así que zorionak Julen, ondo ospatu, 2 puntutxokin. Laister eukiko deu Aitor Bordilseko entrenadorekin, da bai aurrera Aitor, zurekin gaude. Eskerrik asko, Joseba. Pablo Campos da entrenatzailea, Bordilseko entrenatzailea. Buena tarde, Pablo, y bienvenido, ongi etorri a Euskadi, a Tolosa. Para empezar, cansados de un viaje muy reciente todavía, acabáis de llegar. Sí, llevamos aquí 1 hora y cuarto, 1 hora y media en Tolosa. Es lo que hay, es una competición semiprofesional. Tolosa está en las mismas condiciones que nosotros cuando vengan allí, o sea que no hay nada que quejarse, es lo que toca. A priori se prevé un partido bastante parejo entre 2 equipos que sí que pueden estar disputando, vamos a decirlo así entre comillas, la misma liga. Sí, creemos que estamos del mismo nivel, tanto técnico, táctico como físico. Creemos que estamos en los mismos objetivos, salvar la temporada cuanto antes. El Tolosa acaba de subir. Nosotros llevamos ya un tiempo aquí en Plata con esos mismos objetivos y sabemos que una temporada muy larga acaba de empezar, o sea que sin prisas, pero a empezar a coger puntos. Gracias, Pablo, y suerte. Muchas gracias. Hala da, Beda, bat iten dut Bordilseko entrenadorekin, luzea izatea denboraldi eta bera esperientziz badaki. Naizta gaizki hasi, puntuke irabaztea oso zaila izatea, baina denboraldi luzek izateie. Eta pixkanak eta pazientzikin irabazteie. Eta Aitorrek pauso eskazte dit, Alex Noguesekin dauta. Alex Nogues, hain zuzen ere, partido así aurreko momentuetan. Alex Nogues, Arratsaldeon, buenas tardes. Sensaciones ante esta tercera jornada en la que parece que puede ser propicia para conseguir los primeros puntos. Sí, eso parece, somos todos optimistas. Ya, ya hemos jugado 2 partidos de liga contra rivales fuertes. Han sido 2 derrotas, pero la de Barcelona aquí peleando hasta el final. Y el otro día fuera de casa, primer viaje largo. Y al final, con las bajas y tal, también yo creo que al final fuimos competitivos hasta donde pudimos. Y hoy, yo creo que Bordils es un equipo que va a estar ahí en la pelea con nosotros. Entonces, es como se suele decir, rival directo. Y esta semana hemos entrenado bien, la gente está con ganas y hay que puntuar para no descolgarse y seguir con las buenas sensaciones. Es verdad que el equipo está con un par de bajas ya sabidas de antemano, pero aún así parece que el equipo va a funcionar bien. ¿Cuáles van a ser las claves en el juego de hoy? Yo creo que sobre todo lo que fue la fase el año pasado, o sea, jugar como equipo, intentar que la gente, los 4 nuevos fichajes, meterlos y seguir en ese engranaje. Poco a poco lo vamos haciendo y luego, en casa sí que es verdad que en los desplazamientos tenemos algunas bajas seguras y aquí en casa podemos jugar con toda la plantilla. Entonces eso nos da más pie a rotar a la gente, a estar físicamente mejor, a apretar un poco más y luego, jugar en Usabal ante el público y en tu pista, siempre es un plus. Es que Alex.
Alex, suerte. Venga, gracias. Alex Noguez, hain zuzen ere oraintxe aldageletara joan direnean talde bietako jokalariak eta aginduak emateko eta hartarako ere entrenatzaileak bertaratu dira. Aurki hemen aurkezpena ere egingo dugunean kantxan, Armainetara ere begira bagaude. Gaur ere sarrera txukuntzen ari da, jende ere ja ari da erruz Armainetara arrimatzen. Ondo. Bueno, esan du Alex Noguez ez, aprobetxatu behar deu gure arerio, gure ligako noladien, aprobetxatu behar deu kantxa faktorea. Garrantzi eman behar zaio Usabal Polikiroldegin jolasten dien partidoi, zatik puntu oso garrantzitsua diet, hoik ezin die iesin. Bartzelonan kontra junintzien, baino gerra eman da, eta jakinda Bartzelona ze talde eta ze kluba dan, baino Bordilsen kontra hoi ezin da gertatu, eta ez da gertatuko gaur. Bada aurrekari guztiak ja beraz prest dauzkagu, eta bereziki orain jazmearatu behar duguna hauxe da, ezta? Partido oso polit bat datorrela hemen, maila handiko partidua datorrela, areago jakinda eta bi entrazailen aldetik berretsi den bezala, ezta? Oso pareko izan litezkeen bi talde izan daitezkela hemen aurkariak. Bueno, ea ba, ez da esango dugu, ea ba, ala gertatzen den. Bai, egokia da, behin eta berriz esaten nahi da, egokia dala gaur partido de Tolosantzako, bai behaien nekea, baino, ez ahaztu, behaiek esperintzi puntu bat daukete maila hontan, eta horrekin jolastuko du, bere esperientzikin. Eta, bueno, pixka frentein barko zaio horri. Eta ikusle zaretenok eta eskubaloi partidu hau gozatzeko eta bizitzeko preste zaudetenok nahi izatera ere interaktuatu, esango dut. Ezazue geurekin, hashtag honen bidez, Tolosa Zilarrean. Hashtaka erabiliz, txioak jarri itzazue eta haiekin egingo duzue bat taldearen gaurko emankizun honekin, berez diot. 28 kanala telebistean zuzenean eskaintzen ari gatzaizkizuna eta noski Tolosa Eskubaloia web orrialdean ere jarraitzeko moduan zaretenak. Aquellos que nos estéis sobre todo también viendo a través de estos canales ya mencionados, sobre todo desde Cataluña, desde Girona. Buena tarde a todos, seguro que vamos a disfrutar aquí de este partidazo que nos espera en nada, en 3 minutos y que va a dar comienzo en poco en Tolosa, en Guipúzcoa, en el Polideportivo Usabal. Beraz, eta honen bestean, ja epailak eta guztiak prest dauzkagunez, aurki ikusiko ditugu talde bietako jokalariak kantxaratzen. Lehen eta tita baten ere esan dugu, ezta? Eta hurrengo jardunaldiei begira jartzeko denbora gero sobran ere izango dugu, baina kopa ere ja gainera datorrela, kopa ere ez da beste pizgarri bat da, ezta Joseba, eta datorren asteuran bertan kopa izango da, Zamora izango da aurkari etxean, partidu bakarra jokatuko den kopako lehenen kanporaketan. Bueno, ilusioa baita ere hor. Ez ahaztu oinarte Tolosan kopa jolastutakoa da Euskadiko kopa izan dela, baina aurten erregeko kopa da. Eta beste plus bat, zuk esan dezuna, beste plus bat da, beste kompetizio berri bat Tolosan, beste jarrurduan historikoa izangoa, eta bueno, beste fetxa polita azpimarratzeko kalendarioan, ez? Taka, hori ere hortze daukagulako, zenbat hitzordu historiko eta berezi dauzkagune aurtengo denboraldi honetan. Denboraldi asko emateko dago eta honen bestean, puntu eta jarraia egin dezagun gaurkoari bete-betean jabegira jartzeko. Hortxe, zuri berde, euren kolore bereizgarri horrekin Girona barrualdeko herri txiki bateko taldea da hause, Borgilze taldeko edo herriko taldea da hause, eskubaloi tradizia handia da Katalunian eta hala erakusten du talde honek gaur bisitari dugun Borgilze taldeak. Eta hortxe, urdinen aurkezpena denak lerroan osatuta kantxa erdira etorri eta zaleen txaloak jasotzen egia gaur sarrera oraingoz behintzat 3 laurdenetara edo iritsi zaigula, honek esan nahi du 400 lagun inguru dauela hemen Usabal kiroldegian, hau zuzenean bertatik bertara gozatzeko. Pentsatu nahi dugu beste batzu ere bazaretela hor emankizun honen bidez ere partidua jarraitzeko zaudetenak. Esaten ari ginen eta datua da, baina hain herri txiki batetik, Kataluniako taldeak ze tradizio izaten duten, taldeek ze tradizio izaten duten, eta horren eredu badela baita ere talde hause bera, ez da? Bai, Katalunian eskubaloia asko mimatzen du, eta eskubaloia da tradizioko kirol bat Katalunian, behaien liga daukate, eta bueno, Euskal Herrine bai nahiko tradizionala eta nahiko potentea da eskubaloia, baina Katalunian nabarmentzekoa. Pentsa, hemen Tolosa aldean bertan esate baterako bada
herri bat aldera genezakena, biztanlego aldetik eta azalera aldetik. Alegia bera, alegia, 1600 biztanlerekin, Bolgins, alakoxe herria da. Eta atera kontuak, ze mailatan daukaten beren taldea. Beno, orentxe euren aurkezpena egiten dira, eta hemen zeuek lehen planoan nola ikusten ari zareten, Alex Nogesen inguruan. Eta Aitorren, baita ere Aitor Aranbururen inguruan talde urdineko mutilak, hemen tentsio puntu oso politia dago. Tentsio puntu oso politia dago partiduaren aurrekari honetan. Ara hor beraz, urdinen txanda iritsi den honetan banan-banako aurkezpena izango da, gaur gogoratu eta berriz ere azmeratu behar dugun bezala, Aitortxe eta Mikel Amiano gabe, Stanez Arzuaga burutik dela, Mariskala, Julen García izango da, 8 dorsalarekin, Julen García, ea gaur ere, zer nola ibiltzen zaigun. A ber, oparitxo politia, zer ematen duen etxea gaur Julenek. Magic Joritzeko Ikoetxea. Bederatziarekin izango da, 10rekin Mikel Zuloaga Arrasatearra. Aitor Díaz de Serio, 11 lateral magikoa. Inigo Arratibel, etxeko perla, 14 dortsalarekin. Urtzi Otegi, Aizman, Atezaina. Asier Zubiria, Berrobitarra, 17arekin. 18 dorsala, hortxe zegoen iruetan jakantxaratzen, Turkish Airlines, Iker Ortiz. Aitor Ibarguren, 19 dorsalarekin, beste balore ziur bat ateperako. Andoni Zubeldia Usur Bildarra, 25arekin, ja aseratik oso sentsazionak emanez. Eneko Ziganda, 27arekin, Mendi, 28 dorsalarekin. Asila Arrañaga hor maiztegiarra, 29 Samiel agospatzeko gogoz gaur. Eta Lander Casado Eibartarra 76arekin denboraldiko dortsal. Zenbaki definitiboak, behinbetikoak bidena bar, aurkeztuta dira. Berdin Palle jaunak ere ja kantxara etorrita. Josu Ansoteaga eta Aitor Izquierdo. Gaur Ansoleaga, barka Josu Ansoleaga eta Aitor Izquierdo. Epaile jaunek epaituko duten neurketa izango da. Ikusi ze, irudi edarraukagun hortxe, kirolegez eta alde bietako ordezkariak elkarri esku emanaz, epaileen gainbegiratu emanda eta epaile ere beste horren beste. Izan dedila partidu on eta zaretik ez dugu gaineratuko gogoan garri bat gaurko hause, Josebatia dena preste dagoen honetan. Ba, ze gogo hau hasteko, benetan, ikusi aitu izut ze aurkezpen hain dezun taldeari, eta emozionatu naiz. Bor! Ikusita, rasta gori-gori dago asuntoa. Gori-gori jarri damen. Eta beste behin izango dugu, Joseba Garmendia txamako ibilbide luzeko eskubaloi jokalaria izandakoa. Horrengo ziraganean hitz egin beharra daukagu, eta hemen komentarista luxuzkoa gertatzen ari den egun hauetan, eta Tolosa bizitu duena, talde Urruña bizitu duena, kantxan bertan hartatik ere, gaurko komentarista egile bat aditu eta bezetik forofo izango da baita ere, hau piztuko duena espairik gabe. Bueno, makantxara gatoz, eta ikusitzagun, haserako talde horretarako Alex Noguesek ere ja egindako autu aukera hori. Asi Larrañaga ikusten ari naiz, baita ere Mikel Zuloaga, berdin baita ere Lander Casado, Joritz Goikoetxea ere bai, Aitor Díaz de Serio, eta errematatzeko Iker Ortiz ezkerre galerako, eta noski, Aizman ATP-erako Urtzi Otegi berriek ikusten inez ja lekua egin dutela hemen, Bai. Azkenen hasieran, esan eta denboraldi hasieran beti kostatzen zaie, adaptazioa, baina bueno, haidie bere impronta jartzen taldean eta nabarmentzen. Eta, claro, jokalari oso onak die. Eta horretarako ekarri ziren, etorri ziren. Horretarako. Eta eurak ere ikusten da, erraz eta ondo txertatu direla taldean. Eta hori da, talde honek azken batean duen baita ere balore handi bat, ez da? Tolosako taldeak duen balore handi bat. Eta etorkizuna bida de bai, Hau, hemen gaztek ikuste itxeu eta haik ikustea, gaztei beti sortzen zaio, ni nahi dut jolastu, eta hoi azkenen kluba sortzen da, afizioa sortzen da, eta kantera sortzea. Hori da. Ari gara begiratzen baita ere, Bordiltzen hasierako talde horri, hasierako zazpiko horri, ATP-erako eta atea zaintzen Joan Comas izango da, eta arekin batera daude, Luis Dalmau, Ignacio Moreno, Josep Reixatz, bueno, partidua hasi da, eta bana aletuko ditugun jokalariak izango dira horiek guztiak. Baloia urdin, eta honen bestean estreineko eraso jokaldia, eta ja, azteko eta behin, 6 eta utxiko defentsan ikuste tonika nagusia izango duena, gaur talde bisitariak izo. Bai, hasiera baten ikusiko dugu 6-0 pixkate undituta, baina, bueno, katalana di eta Leicester atakoi, ikusiko dugu nola pivoteai
tokia utziko jote, zatik behaiek biko Tolosa. asko atatzile. Kontrarazoan dator Bordiz, eta lehenengo partiduko gola egin du Ignacio Morenok. Tolosak lehen eraso jokaldia utxe egin eta gero, orain presaz badatoz, Aitorria de Zerio, kinu egin, imintzu egin, baina ez, nahiago izan du berriz ere berrartu, bera barrura dator, berriz ere baloia galtzeko zorian Tolosa. Hauxe da Bordils, defensa irikia, nahiz eta 6-0 izan, defensa irikia eta bueno, korrika gora. Bisiak ikusten dira, ez da ikusten gorputza handiko egia da baita ere armariorik edo mutila hundirik, eta honen bestean alde horretik baita ere oso pareko diren, fizikoki ere pareko diren bi talde gaurre aurrez aurre hemen daudenak. Baloia mugitzen, Tolosa, Larrañaga zer egingo du, barrura dator, pasa, Joritzi, eta falta ondo behartua hor behintzat, igotatzen ari zen jokalaria etorritzaio gain gainera, Larrari eta honen bestean, berez ere Tolosa. Gaur Alesek atea du 3 primera linea oso petoak. Baloi utzi dion arpi batean, Joritzi! Gol eta erdi ere eman barri gukasik, naiz eta gero gauzatzekak orduan ere Mikel Zuloagak bikaina asmatu duen Tolosarren lehena, Joritz magia eginez. Justo lehen esan deuna, 6-0 irikia egiten due, eta Joritz oso ondo bilatu du bere parekoa, atea, eta hoi desoreka bat sortu du, ez? Pivotekin da, nola ez, arrasateko idie, nola aprobetxatu gaina. Nola utzi dion, defentsa ona, bikaina, baloia berreskuratu. Eta honen bestan berriz ere eraso armatzeko moduan Tolosa pana! Ze garrantzitsua da nau, Aitor, ikusi duen hau haintxe bertan, Defentsa pare bat ondo egin, konfiantza hartu, eta gero, hause, eraso hau. Aitor! Barrura baina balio gabetuta zeukan dagoeneko epaileak jokaldia, lastima. Bai, Landerren eraso falta pitatu du. Baina hause behar du. Beste defentsa bat, konfiantza hartu, eta azkarratea, azkenen Tolosan jokoa hoxe da. Defensa potente bat ikusten dugu Ikerro presionantea. Aurreratuarekin hori da, bai. Guain aldaketa ezin izango zunin, da... Ondo ikusi du Ikerrek hori, horre partiduan sartuta daudenaren sinale. Ja, baloia mugitzen, eta zeuk ere hori iragartzen zenen, ezta? Talde honek ziurrenik baloia goxatu mimatu egingo du. Ufa! Hauxe daukate. Sartu du mutil honek! Oain esan barrien du, ez? Bordilsek daukena da oso ondo mugitzen du, baina bere lehenengo lerroa, ez? Bai lateralak eta zentralak bai da ze ondo Lander barruaino. Lander! Ze ondo. Casado baruraino. Ze ondo. Bordilsek hoi dauke erason, oso ondo mugitzen du bere lehenengo lerroa. Kostatze zaie bigarren lerroa iristea, pivotea ezik. Baina oso ondo bukatzen du, sobretodo... Batez dortxala hau, ez? 28 dortxala. Ikusi deu jartuketa bortitza daukela. Landerren lehen gola izan da. Palma del Rioren aurkako bigarren jardunaldiko partiduen bera izan zen. Golagile nagusia taldean 5 Goratu behar du orduan besteren artean Joritz Goikoetxeak maiz erantzun gizon hori hartzen duenak ez zuela jokatu. Hoi da. Bina! Beize bilatuko dola jartuketa ikusiko zu, Eta defentsa oso ondo itxita dauka ordea, talde urdinak hortxari dira ondo itxita eta hau geurea da. Defentsa geurea da, ikustazue. Lander Casado, baloi azkar jokoan jartzeko Aitor eskaini zaio baita, hortxe urtzi. Bai, bukatu behar da, bukatu behar da, karo. Baruraino Lander! Eta zast! Guau, ondo beratu dio. Oso ondo indu, Joan Komas. Bera ere zerbaitetarako dago hor. Bai, kontrarasoa bikaina eta du, Da azkenen jartuketako aukera lortu du, baina portero atezaina hor dau. Bai. Bera erakusten. Gustatzen nahi zait ikuste nahi dudana, Naiz eta berdinketa ikusi. Eta orantxetegia aipagen ezakena da, zertaraino bidaiaren nekea izango da zama gaur talde katalanarentzat, hori ikuster gaude, baina itxura guztien arabera, minus edo puntu negatibo handia da hori euren kontra. Bai, dudik ez, handicap handia izango. Bain hausiereko minutu hauek, indarra aukiko hauek, baina geroz eta pixuguk izango da, minutuk kosta ingo zaie eta... Orain atzera ordu terdi, atera autobusetik eta ja jokatzen aritzara mailako alako tensio duen partidu bat. Bidaia handia egin eta gero goizeko 6etan abiatu baitira, atera kontuek. Imaginatuko altzen un olako bidaiak egitea beste kirol batzutan. Olako baldintzetan, ez? Puntu suspentsiu. Bigarren maila batean. Hemen txegaude, streaming zuzenean eskenia, 28 kanala eta Tolosa Eskubaloiaren kanal ofizialen bidez. Bigarren orezko maila da hause estatuan, eta Tolosa protagonista Usabal kiroldegian bertan. Urdinak oraingoz partido berrentuta daukate Bina eta aurretik jartzeko lehenengo aukera izan dezakete orantxe. Hortxe Joritzek egalean oso da ikusita Iker! Faltan botatze eta Aitor... Gutxigati baina kanpora joan da baloi hori. 9 metroko jartuketa batzuk, Bai, pikin bat faltan botatze toi.
Horren daudenen artean, nork armaltzake horrelako bidea. Wow, gerri golpeko gol ikeragarria sartu dena hor. Eta bere martzaio, Dalmau Uixentzat. Bigarren gola, lehen goitik eta Bitik bi. eta suspensioan egin duen gola izan da, orain berriz gerri kolpean, ufa! Lehen aipatu deu, tiro asko botatzitula, asko jaurtiketa asko iteitula, eta faio asko iteitula, baina baingo, bitik bi. Da, ze ondo, biko oso ondo bi hauta, eta Aitor badator, Mikel Zuloaga pibot lanean, blokeoak eginez eta laguntzen, Joritz, Arentzat, Aitorrentzat, Aitor jalekuzkan zegoen ordea, Joritzek, ekarri du baloia, orain zer, ia galduta daude, ze ondo, ze ondo! Gola! Wow! Ikeragarri ikusita, Mikelek, Zuloaga, Bida, baloia bigarrena, gutxigatik, Bai, Iruna. oso ondo ibidie bilatzen desoreka hoi defentsan, Oain pikin bat gehiago kostatu da, baina hoi, euskorrak izan barria hortan. Bilatu eta bilatu, jake behatzi metrotik ez dugu jaurtitzen, hoixe, gure jokoa hoixe da, konfiatu, tope. Etorriko dela, eta elitzak etxarra izango ez da, horrela kateatzea alako eraso on pare bat onak, defentsa onarekin lagunduta, eta txek, alako ja aldetxo bat egitea, zekaur nik uste hemen aldea egiten duenak. Bai, zurekin bat itete. Ufa, ondo tapatuta zeukan hor, txoko eta zulo guztia. Hemen aukera Aitor. Urtzik. Eta berez ere aurretik jartzeko aukeran izango da, Asier Larrañaga. Bera aukera Joritzentzako, ez da usartu, Egin du, eta ikusi du baina esan du, badazpadako eskufrenua. Bai, tokia zeuken, egia esateko tokia zeuken Aitor gero Ikerrekin. Baina, bueno, pentsatu du pixkat eta guazen. Berriz ere jokaldi hartu eta hasieratik egingo Erasoa dugu, ondo goxatu. Mikel, otzi, zer orain, berriz ere Mikelen bila zabiltzen hor, pivotean, baina ez dut asmatu, kontraraso azkarrean, oso ondo Aitor, ia, ostu du, eta gero ez du ezer egiterik izan hor, bueno, ezer, hortxe izan daba, Ignacio Morenoren aurrean, Urtzi, Bai, 3 eta 4. 7. minutun, baino ni faltan botatze toixe, berriz bakite errepikatzen naizela, baino 9 metro tiron bat behar deu. Ez, erakutsi beste arma batzuk bauzkeula, ez bakarrik pivotekin jolastea. Bai, eta erabate horretan ari dira horrengoz behintzat, Alex Nagoesen mutilak, eta oraina! Lander baliatua gaur, Zesku atera duen, zebeso atera duen hor, Lander Casado, Eibartarraren entzat. Bigarren gola, bina beraz, Mikel Zuloagak eta biek. Bai. Lau taldan entzat, launa gaude. Ikusi du erasoko galera hoi, eta bea hartu du motxilan taldea, eta bea aida baliatzen. Ona. Eta bueno, horrengoz behintzat ez dira gehiagin mugitzen ari ere taldea, Alex Nogues eta Aitor Aranburu. Iritsi diote ez, daudenarekin ondo daudela, erasorako Ara, Joritz berriz ere ekarri, eta Stanis, defentsarako zegoena, aukira etorri da. Aitor Diaz ez serio. Hor, berriz ere Lander Casadarekin. Joritz! Gaudiko etxia. Magia hori Joritz berriz ere. Asier Arrañagarekin. Antxe dago. Xorro eta gorde eta Iker Ortiz baitere. Ezker eraso egalean. Joritz. Aitor Diaz ez serio. Mikel Zulaga pivotatzen. Hasiko bai ikusten nuain. Joritz! Barruraino! Ya está, bea behartzu. Ya está. Joritz! Berea behartzu. Goiko etxea. Let's of power! Igual hasiko gea ikusten nuain ja bigarren pivotea sartzen taldea. Bere jolasa, bere idiosinkrasia talde honen idiosinkrasia hoixea, ez? Jokoa behi dauta. Bigarren pivotea eta guain hasiko gean ikuste garaia dala hoi ikusteko. Datua, 9. minutu bete da jokoan, estreineko aurretik jarri da Tolosa, 5-4, 2 eta hutseko partzial batek eta gero. Eraso garrantzitsua hau, Biken jokatu dute hor pivotean, pivotak berak ere ze ondo brasulatu duen hor, eta honen bestean Jairo Montes entzat, Erne pivotonekin baitere, orain artean ez zegu gehiago saldu, baina baina... errepikapena, ze ondo bilauta. Hor Urtzin entzat, salduta geratu daia. Baixutasunez, bilatu induen, oso ondo. Bosna, partido polita dijoa. Eta polita baina gehiago nik uste oso parekotasun handikoa. Eta horretik iragarri ari ginen, ezkara nekatu hori izatez, eta hori orain gozbintzat gertatzen ari dena, kantxan. Espektakulo, my friend! Yeah! Eta hori ari gara hemen kontatu eta gozatu arazten. Pentsatu nahi duzu bere alazabiltzatela. Goratu txioak, Tolosa Zilarrean. Ikusi aldezue, Joritz zein duen. Uf! 2 minutu bai. Esklusia bai, porque baloia askatu indu, Bizkarrekin, iruditu zaigu. Bizkarretik eman nahi zion Mieli eta... Berriz ere... Bai, esateren induan, 17arekin Ignacio Moreno honen bestean. Ez, Ignacio Moreno ez, 11 dorsalarekin, David Maso. Hor, lehenengo esklusioa jasan duena. 2 minuturako kanpora eta honen bestean bosteko defentsaren aurka. Urdinen seiko hori.
Bueno, abertze kolore hartzen dio noain bi esklusionekin, ez? Superioridad hau nola jolasten dugun, da abertze kolore ematen dio, da pikin bat hoi, ez? Bultzakara hoi aberdan, markaiutik pikin bat, bi goletako errenta hoi lortzen deun, da ja gestionatzeko, kudeatzeko gure erara partidue. Lehen zatiko erena bete denean Mikel Zuloaga eta Joritz ja errekuperatuta goikoetxea, ja prest beraz hortxe. Baloi esker Joritzek Landerrekin, Joritz. Berriz ere bera ginte makila hartu eta dena ordenatu nahian. Hortxe Joritz, ondo ikusi du Iker, baina Ikeria estalita zegoen defentsan. Baloia mugitzen esker eskubi, Tolosa! Aurkitu nahi dute Zuloa eta hortxe dator! Zaska! Hiru! Lander! Eharra benetan, ondo bilatu du, bigarren gon. Larra da, hasi, larrañaga. Bai, bi aldi saiatu die jokaldi berdina egin, baino da bigarren gon Zaska. 6 eta 5. Bigarren ez aurretik, Tximotilek. Bagaude, Euskal Eskubaloia ere, gora ekarri dugun honetan, Tolosan azze piztualdia dukan eta azze jarraipen maila gorakada eduki duen herrian eta eskualdean bertan, talde honen Bueno, tatikoki ikusten dugu bales zerbait aldatu du, superior honetan. Ze ondo. Urte, Eichmann! Julen atea da mixta bat eiteko, ez? Hiru zenbakiari, zentralai, lehen aipatu dugu jugon da nahi. Erdialden hori, ez da mixta bat, da bost bat nahiko luzea. Oso ere luzea. Bai, desoreka hori sortu nahi, Asia, hor, Asier bera aterata eta ondo Julen. Joko guztiari hori adi. Bai, nahi du, behartu nahi du, hoxe, pase bat galtzea eta estremo haino irista, sobreto. Eta hortxe, saiakeran bai, Bordels, baina Gerarrek eta Garziak ezin izan dute. Pasibo eskatzen nahi eta beida, pasibo. Eta epaiak eskua etxadu dagoeneko. Urratxak. Geurea da baloia. 6 eta 5 gaude eta kontrara zabalator. Lander Casado baruraino. Bai, jauna. Bai. Orain bai, 3. gola Landerrentzat, 2 goleko errenta. Tolosa. Bordils bost. Ondo, Lander. Hau da, Alesek bilatu nahi zuna, desoreka pikin bat, eta behaiei dudan osalantza jartzea pasea emate orduko, eta ala gertatua. Azkenen pase gabe gelditu baloia berreskuratu, eta tximista bezala gora. Eta ikusten da Bordils, Julenen aurreratuta egoteko postura horrekin, Zulua. Bai, ze ondo jolastu induen, Eta gola Jairo Montesi emango diogu. Bera, ze ondo Iker. Aitorrai! Zutoina kanpora eman duen baloi izan da. Efekte puntxutxo hori baino ez zuen behar. Aitor Diaz ez zeriok ordea ondo hor, Bai, erantzuna eman nahi zioten, erantzun azkar bat bere golei. Eta ia lortzen dugu. 7 eta 6, aurretik. Tolosa. Bueno, bi errentako... Eta utxartea. Bi goleko errenta askatu dugu, eta ala... Ez da utxartea, da baloia junin da, eta... Ez, aulkitxoan ikusi dugu alako baten baitere Tolosako aulkitxoan mugimendua. Bueno, jokalariak aktibatuta edukitzeko, beti ere luzeketak eta ondo eginda, eta jokora ateratzeko garaian ondo berotuta ere irten eta itezen. Bordils, berriz ere, eraso joko horretan zuri berde, talde gako artean esango dugu, ja egonkortutakoa, maila honetan eta honen bestean gaurkorako oso arerio ona, interesgarria, Tolosarren maila honetan eman dezaketen neurria ikusteko. Kontrerasoa bagatoz, zapatatitati, Aitor Diaz de serio! Guain gontan bai, Mr. Hipster, guain gontan bai. Haze gola sartu den hor. Hori nola egiten da? Beda, zesku muturra. Zuti jarri eta txalotzeko moukoa. Bravo, Aitor Diaz de serio. Bueno, une garrantzitsua da, partioko une garrantzitsua da guain, Beste defentsa bat lortu ezkeo kontuz, 8 eta 6 aurretik dagoelako taldea. Eta dagoeneko ere ja 6koa errekuperatuta duen. Bordilsen erasoari frenatu nahian Tolosa. Bai, Tolosako defentsa tokia hartu du. Bai, nahiko 28. dortxala... Jaurtiketa beda, bai. Atera duen eskua berriz ere. Zerratik itzaiten da banik. Baina hoi daukiate. Hirugarrena, Dalma horrentzat. Hoi daukiate, ez? Azkenen Sergi Matx ez baldin muitzen baloia, berari ematen dute baloia eta rekurso hoi dauke bakarrik, ez? Jaurtiketako rekurso potentea da. Oso potentea da. Eta sinistu jazu Tolosako... Horin arte Tolosari falta zaiona, ez? Bai, ez dugu ikusi baindik. Baina beda.
han eskatu, eta hemen Eneko euki. Ziganda. Hemen gure jiman, partikularra. Eba, hori ere bilatzen dugun, bai horixe. Eneko Ziganda eta Andoni Zubeldia, orain ja eraso jokaldi honetara ere sartu zaizkigunak Alex Naugesen eskutik. Hortxe! Ja, Mikelek baruraino egin du. Bai, honekin, mugimendu honekin Alexek lortu nahi duna da pikin bat gehiago ateatzea defensa. Zertako, Mikele aprobetxatzeko. Bere beste utxunek eta sortzen dien desoreka hoik. Eba, alagertatzen den hor, baruraino dator, jaitsi eginda. Eta azkenean baloia eta eraso jokaldia antzua Tolosarentzat. Erasoan Bordils, berdintzeko moduko. Horratea behar da lehenago, klaro, jaurtik eta bilatu du gero egaletik. Efektuan eta ondo sartu du Gerard Farreron zentzat, neurketako lehen gola da. Eta honen bestean partidua berriz ere parera etorretzegu. Bieta utxeko partzialak ondo muitu dute, Gironako taldarentzat. Bordilseko oso ondo muitu dute, bigarren olea dako kontraeraso hau, eta Tolosan parte ez defensa oso motel eta oso geldik euki deu, eta euki behar due pikin bageio. Eneko Ziganda, baloiaiak galtzeko zorian. Gutxigatik izan da. Gaitze erdi. Daudenean egotea orentxe jokaldia. Hor Mikelek Joritzekin, Neko. Joritz, baloia mugitzen ari dira. Txibaruraino, berak bakarrik ikusi du eta urratxak. Bai, manditu. Bestelakoan hortxe Andonik, iak konturatu gabe aurkitu du hor. Zirrikitua. Opa! Ze besoa dauka mutilonek. Azkeneko minututan ez dakit lokartu ingean, o aldaketaren ondorioz pikin bat moteldu ingean, o tokia hartu gabe gaude. Baina, Estanis aritzen ari nintzen horreraso jokaldian nola zebilean, baina listo, Zigandarekin aldatu dira elkar. Eta berriz ere, jokaldi berri baten aseran, zorreran gaude. Mai hontan ezin da baloia galdu, Zatik azkenen guk emateikeun oparik behaiek eskertzen dute. Eta behi da Joritz eta txartela horreun beharko zuen, txartel bat beharko zuen. Eta bai. Txartela, noski bai. Txartela honen bestean Gerard Farreron zentzat eta gola noski balekoa 9 eta 8 berriz ere aurretik. Joritzeko Ikoetxearen neurketako bigarren gola, bina golekin Bera eta Mikel Zuluaga, Aitor Diaz Elzeriok du beste bat, Asier Larrañagak ere bat, eta Lander Casado irurekin orain arteko golekin dira nagusia. Bai, gol garrantzitsua, azkeneko minututan pixka eta taskautak egon geha, eta faio batzuk, bi hiru eraso segidan nahiko kaskarrak, eta bueno, Joritzek hoi ikusita taska. 6 eta utxeko defentsa irremotu behar dugu berriz ere, eta horretan da Tolosa. Joritz puntutxo bat horre aurreratuta, izu eragin nahian, honek klasea erakusten du eta hartatik ari da, eta Alman Wicks. Berari da hor erantzunkizuna hartzen eraso jokaldi horitarako. Hortxe, baloiaren jabe den mutil hau. Eta ondo defentsa, eta orain korri ere egiten asmatzen dugun. Joritz Goikoetxea badator Stanisekin, Danirekin, Danik baloia eskuinera mugitu. Eta penaltie. Ufa. Bai. Nabarmena izan da, azkenen nahi zune gorputzakin, baina gorputza, baina zerbait gehiokin indio. Azkenen beha junda, defentsa junda. Inigo da, ez da, lurran dagoena. Azkenen defentsa junda, ez du bere tokia babestu, baizik eta ez guain ikusiko dugu, estremon tokie nola hartzen dut da gorputzakin nola joite ion naita. 2 minutu, oso argiak eta... Eta hala, berriz ere, posten aurkako erasoa jokatzeko moduan da. Bai, Aitor, azkeneko minututan sensazioa dauket, Bordilsen joku, ez dakit, sartuta gaudela, behaien... Begira ze irudia ikusi dugun hortxe, bata erretiratzen, osagilea eta bestea semea. Aita semea... Osatzen Iñaki Arratibel eta noski jokoan protagonista Inigo Arratibel. Koazen Aitor, Diaz de Serio, penalti hori jaurtitzeko prest. Imintzio egindan, kapetik, Joan Gomaz. Eta beste aukera bat galduta, Bai. 9-8 irabazten Tolosa. Eta neurketa lehen zati honetan bere lan erdiak gaindituta ja. Aitor Diaz de Serio, burumakur erretiratu da aulkitxora. Zenbatari, zenbamos ezkien bueltak horrelako ez, baina... Urratxak, urratxik ez, eta gainera txartela. Hemendik, iruditu zaitu urratxak inditula. Xertu biren txartela, berak esaten zion epailari, Ikusi, hor, nabarmen. nabarmen.
urrena pasiatzera joaten denean ere ez diozke, Bai, bebango, bai. martxa honetan. Bueno, aktibatu Defentsa ingea, gogorra, hor. Hoi Gogorra, kirolege barruan. Hoi esaten izuna, ba, pikin bat, ez dakit, lasaitu ingean, o ez dakit, baino gehiago eman bartzaio. Hain izan da nabarmen aurreko jokaldi horretako, ez? Urratxo horien handik uste epaila berak ere esan duela, ez nabarmen egi. Bai, Zer beste txartel hori bat. bai, Orain estanizentzako. Stanizentzat. Bai, nahiko garbia izan da. Utzi jote hiru zenbakeki Sergi Matxen kontra, eta, bueno, Bai, eraso jokaldi berean edo... dauken velozia. Oi, urratxak berriz, Oi, bi badira, hemen armailetan ere zaleak ikusi zen nola altxatu diren. Bai, ez, barra zapartu du, baino, baz pare, Aizman hor daukeo. Here I am, Mr. Iceman! Urtzi Iglesias, aurretik orde epailak hori bai ondo ikusi du. Eta bien bitartan hor Alex Noguez, Stanisekin eta Mikelekin prezizki azken bitxartel horiek ikusi dituzten motilekin, bi protagonista horiekin nola ari den izketan eta aginduak emanez. Bai, azkeneko defentsan galdu indue, hontan ez, aurrekon tokie galdu indue bata bestekin, eta azkenen Bordilsek ze irabazi du, Sergi Matx zean kontra jolaste. Ai, lastima hor bai irason ere nola baloiak eskuetatik irriste egin duen. Eta ondo sekira defentsa lana irmotu, estutu eta taldea nola lotu duten ikusi du Uixek hori, Uix barrura dator. Ze azkarra den tipu hau. Honi, ez da metro bat ere ez da guzterik, laugarren gola. Eta oso ondo ikusi du defentsa aldaketako mugimendua, esateko ekarren iri baloia, Banu eta ni guztiarekin barruraino, eta nola sartu den gainera. Eta sinistu jazu Tolosa bazekin, nolako jokalaria zen, Eta bazekin, eta ikasita zeuken, baina alare balion jarri behar da jokalarin maila, ez? Bai, eta hor erakutsi du, Azken batean nurketa egoera guztiak irakurri behar direla ondo. Barruraino, nola sartuen Andoni Zubeldia dena eman da. Bai, golpe franko izan da, ikusiko dugu, urratxak nola ematikun, horregatik pitatzea falta eta ez gola. Laugarren pausoz baliatu dalako, ez? Berriz ere, ekinean Tolosa, etximotilek, Ioritz, Koikoetxea, bera barruraino, irristegin, lastima, azkeneko irristegite hori, bestela ondo lekua jartu da zeuken ba. Beste aukera bat, galduta, baina aukerak sortzen nahi geha, ez? Hau segitu behar da, partidua hau segitu behar du, sartuko je, ezin deuna da onartu, baloi galtzeoik. 20. minutua bete da, bederatzina, alde nagusina Tolosak bi golekoa izan du bai, 8-6koan, baina hemen pare dago oso neurketa eta horren eredu. Bi taldeak zer ematen ari diren, ikusi hor berriz ere azkar asko nola jaurti duen Gerard Farreronsek eta Zutoina kanporatu duen baloia eta gero kontrara sondator Tolosa, Erne Mutilek, bixi, bili behar da eta partiduan sartuta. Urduritasun puntu bat ere badago hemen, Bai, ikusten du bi puntu gertuko... Hori da, eskura daudela eta tensio erantzunkizun hori. Baina eske armaietan bai, guain hasi nahi sentitzen hori, armaiak animatu beharren dago, tensio puntu bat hemen. Wow! Eskatzen ari ginen eta lakoetan etorri da, Andoni Zubeldiak atera du latigoa! Eta gero kontrera soan. Da, ze ondo, Marko Biz. Bai, saiatu da kentzen, da, bueno. Bai. Errepikapena zerbait argitzei du, baina ustez, bai, saiatu bala baloia eta azkenen, bai da. Ikustagun. Bai, atzetik besoa, heldu nahien, da. Bai. Bueno, honen bestean Amarna eta jokalari bat gutxiagorekin. Bueno, lehenengo aldiz ez, azkenen inferioria den, da ber nola jolasten dugu. Bitan izan da inferioria den Bordils eta Tolosarentzat lehenengoa da, hauxe. Ander Casado berriz ere kantxara etorri denean erasorako. Etzaio gaizki juten, Tolosai inferioria den. Nahiko ondo kudeatzen ditu, aber oain gontan. Eta baloia... Bi estremo joka. Horra Ratibelek, ondo mugitzen, zabaltzeko eskatu ziren Larrañagak, eta hor Iker, Larrak, Arratibel eta bien hartan ez dut elkar ondo ulertu, baloi galdua. Ba, igual, ez dakit, Alex zerbait imarko gu, igual gelditu partidu, pikin bat, igual garaie izango hau, momentu honetan ikustet garaia partidua bukau, hartu bere jokalarik, eta... Non gaude, eta... Bai, igual momentu izango. Piano, aurreraki begiratu gabe, momentua bizitu ezagun. Bai, une kritikoa dago, bai. Erasoan Bordil, Samarna dagoen neurketan aurretik jartzeko aukeran. Bai, ondo itxitako defentsa hau bai. Ondo ba eustu da zeukaten hor urtziren atea. Igual, ikustagon beste behin, errepikapenean ikusi. Horretzekon pasatzarik.
Horren berriz ere Wicks. Ba, ona defensa. Baloia gora, berreskuratu kontra Beraz, ondo. Narratibel badator. Bukatu behar dezu. Markatu. Ini. Barrura, ez, atezainako sondo ikusi du. Ui, aldaratze Eta horretan. landu, ufa. Balizta balego, Baina hori sartu izan balitz. Beda, faiatu du, baina gauzat ikusiet. Defentsan aktibatzen nahi gehala. Naiz eta inferioriadea hau, igual hortako zerbitzeigu, inferioriadea. Bata bestei elkarri laguntzak emanez, eta hitzein pixkat, eta igual agian ondo etorriko zaigu inferioriadea hau. Aktibatzeko. Pikin bat motel ikusten nun defentsa azkeneko jokalditan da. 7 minutu falta zizkigunen hortze! Hau, aldaratzea, hau, aldaratzea. Ai, lastima hor galdu dugu berriz ere! Eta, Eta Bordiltzentzat baloia, zer barrutikan defendatu izana? Ez, bestela penalti izango zen, baina falta, bai. Bai. Asierren falta izan da. Hoi, pitatu du behintzat? Eta errekuperatzen dugun ja, Joritz, aurki izango da. Joritz edo, segarrena, noski. Beda pauso, bai, urratxak eman da. Bai, eskerrak bestelakoan nundi sartu du. Amarna, 7 minutu falta. Eskax, dagoeneko ja. Lehenengo zati hau amaitzeko Bordil zerazoan Gironako herri txikiko taldea. Esperientzia duen taldea, esperik gabe. Ondo. Wicks, irakurri dio jokaldia. Zutoinak ere lagundu digu. Eta hirugarrena, jau. Ez. Nola Hiru leike. eraso edo jaurtik eta aukera izan ditu. Eta azkenean noski, barkatze ez. Ignazi Morenorentzat hirugarren gola. Eta orain bai, Alex Noguesek mutilek, etorri nire ingurura, hitzegin barra zeukeago. Bai, porque azkenen lehen esan deuna, ez? Tolosa jarri behartzun ritmoa ez du jartzen nahi. Tolosa hemen agindu behar du, bere ritmoa jarri behar du partidua. Eta Kataluniatik etorritako talde bat gaur nekatuta egon behar duna eta behar ritmoa jartzea zure etxen, hoi mina iteu. Eta hoi ezin da onartu. Da Alexek esan dit, esango hiek. Partio gurea da, Usabalen daude, guazen gure ritmoa jartzea. Hagstaka Tolosa zilarrean. Enez amaituta. Txio. Jokatu. Eta bategin emankizun honekin batera 28 kanalean gaude. Eta noski taldearen, klubaren YouTube kanaleko irudiekin. Taldearen web orrialde ofizialen ere. Tolosa CF eskubaloia. Alex Noguesen jiraueltan bilduta, Urdinak aldi berean baita ere Pablo Camposen inguruan bilduta, zuri berdez jantzitako Gironako jokalariak, Bordelze taldeko jokalariak, alakotean eke etorri bartzaile, bauei, Oraindik ez dute bintzat alakorik erakutsi. Zalen beharra daukeu. Luzea egin izanagatik. Zalen beharra daukeu, Aitor. Teklatxuri ikutzea, ez da? Bai, onoi eman bartzaiot. Klak. Teklik eman bartzaiot, Eta egon badaude ikusi irudietan, armailak beteta dauzkago. Usabal kiroldegiak tope badu, 800 gaitasunak aurrezkara horretaraino iritsi. Egalak dauzkago horre ustuantxera, baina hala ere sarrera politiarekin gaude eta honen bestean gaurko partiduan berez. Eztarri eta zarata egiteko jende faltaik ez dago. Ordea tensioa dago handia gaur. Berdin kantxan eta armailetan ere somatzen ari gara, hirugarren partidu honetan lehen puntuak ja lortu nahi baititu Tolosak. Maila handi horretan, zilarrezko horrezko maila honetan. Joritz Mikelekin jokatuaz, Mikel ondo utxita zegoen hor, pivoten arteko lehia borroka. Bai, berriz, bueltatu gea hasierako jokalari, hasierako taldea, eta Landerrekin jolastuko berriz, eta berriz baliatuko Lander. Hoi bilatu behar dugu Lander. Lander! Casado! Esan du, ni hortik. Berdintzait, jarri aurrean, barrura noata. Bai, partio gokia da Landerrentzako, Joritz ondo neukita, Joritzek utxune handiak sortuko izkio, bai Joritzek eta bai Mielek, eta Lander ezin beto, aprotxatzen nahi du. Bekain, Wicks, orainateko partiduko detalle edo dizdira honenak eman dituen mutila hortxe Wicks berriz ere. Baloia eskuinera mugitu, harentzat baloia erantzukizuna berari ematen dute, eta urtzi! Oso hor baloia hartuaz, justu-gustukoan kontrara abiatu dute. Estaniz ez. Ze ondo, Asier. Inigo berriz ere Asierri. Ze ondo muituta Lander! Barrura, bai, sartu da. Eman dute paia baiez, genpegira geratu gara. Baina ikusiko dugu errepikapenean berriz ere, hortxe, ze baloi hon utzi dien hor. Eta Landerrek, odolotzarekin, Bai. Barrura, baino berriz Lander baliatu da. Bosgarrena Landerrentzat.
Taldeko golegile nagusia. Hasierren pase polita, azkeneko Oso, momentu oso. ja 6 metrotan datak. Oso, gero magia, juritzen baten dugu, baina hemen artistak asko daude, zea. 12 eta 11 aurretik berriz Tolosa, eutxi. 5 minutu eskas, falta zaizkigunean. Lehen zati hau amaitzeko. Venga, defentsa bat. Pare, oso pare daukagun lehen zatia. Hasierako markagailuak Bordilsentzat. Utxieta batekoan, bateta bikoan. 3 eta 4 arte. Gero etorri da launakoa eta handik puxanaka Tolosa izan daia gehiago aurretik. 8 eta 6koan alde nagusiena bi golekoa. Orain 12 eta 11koa. Bueno, pasiboa... Oraindik ere paiek ez dute. Bintzat eskurik altxa, baina urruti ez da izango. Wow! Estanize ona. Datz! Beda, 2 minutun bile. The Wall. Hor paiek matrikula hartuta agian. Bagatoz, korrika, kaso... Beda, Turki! Egina ikusi du. Egina ikusi du eta jan egin du azkenean atea, lastima, eta txarteloria. Bai, matrikula hartuta. Wow, Iker, ze pena. Ze pena, baino, Alexek klik teka honeko... Badirudi baietz. Bai. Beste hori ez, Armailetako tekla falta zitzaigun, baina hori etorreko da, oraindik ere badago denbora. Bueno, batzutan Armaiak taldea pizten du, eta beste batzutan talde Armaiei. Aber, gaur. Maiz bigarren hori. Bai. 12 eta 11. 3 minutu falta zaizkigo. Lehen zatian. Venga. Uix berriz ere barura. Wow, ze ondo, ze eta ondo. honek baditu errekursak baliabideak, Edo nondik atratzen du jaurtiketa, baina urtzik nik uste dagoeneko irakurri diola, zerbait. Ze garrantzitsua dan urtzi olako partidutan. Esan nahi, behaiek erasoko tresna hobena hoi daukate, ez? Ikusten egiana, o erakusten nahi dutena hoi daukate, ez? 28. zenbakie, bere jaurtiketak. Iker Ortiz eta Ratibel egaletan, Joritz baloia mugitzen Larrarentzat, barura Lander. Ai, 6 gol! Uaa! 27 minutuan 6 gol izateko gai bada norbait hori jokalari puska bada. Bai jauna, Lander Casado 13 eta 11koarekin batera Bordilseko entrenatzaile Paulo Camposen utxartea eskatzeraino. Honi apuntatze jot nik Alexei, Hau apuntatze jot Alexei. Gelditu du partidua behartzan momentuan. 3 eta utxeko partziela, arrezkero. Eskatu dionen bea gelditu indu partidua, bea de bai ikusin du, eta bea zelortu duen, Handik 4 minutura, besteke utxartea eskatzea, eta beida, 3 gola, eta kontuz, Sensazioak beste batzu die. Bai defentsan da bai erason. 13 eta 11. Bai. Zuek hortxe zaudeten bezala ere ari gara jartzen geu. Topera eta gora gatoze berriz ere. Izan eskualdeko taberna jatetxeetan, etxean, izan lagun artean zaudeten lekuan zaudetela ere. Bueno, lokalean balima zaudete, agur berezi bat zeboien, lokalean zaudeten gazteo, jau pazuek. Tolosa eskubaloia mailarik gorenean ari zarete ikusten, hau lujo bada eta streaming gozagarri honekin. Ari gara gaur saiatzen, hau guztiet hemen gertatzen dena, zeuon gana helarazten. Aitor Aranburu horrendik ere azkeneko agindua kantxan bertan ematen hor. Lesio dela eta orden jokatu ezin eta honen bestean bere jakintza guztia aulkitxora. Odol berokoa. Da behenikia bezala beltza jarrita. Ezin egon. Tortas jauna. Entzun behar juk horrendik ere, Joseba. El sabio de Hortaleza. Bai jauna, Aitor Aranburu. Alex Nogesen laguntzaile denboraldi honetarako, Gratur, Riberak ere aurten esan zuela alako ja bitzatez, break bat egin batzuela, lapsu bat egin batzuela, eta baditu, aurretiaz hartu beharreko lehentasunak, behon daiola. Eta eskuminak hemen, bidena bar. Berdin. Bordils erasoan, ea, utxarte honetan, beren entrenatzaile Paulo Camposek zer agindu dien mutilei, eta zer etalatzen ote duten. Horrengoz behintzat, deskantsua Uixi. Beira, penaltie, bai. Bai. Ondo bilatuta, lortu due Asierrek bere tokitik ateatzea, eta azkenen desoreka hoi, utxune hoi sartuta, beida pivotea ze ondo aprobetxatu, Asierren tokie. Eta atak. Bai. Pikin bate atea da Asier, baloiai hoi pikatzea deitze zaiona, pikatu, lateralai pixkate estorbainez, baino pivotea. Baloiarekin hortxe, Aizman! Aldaratzea, berrize. Berrize aldaratzea. Eta barrura ekarri duena. Hau ez da... Ignazi Moreno. Ez da posible, Laugarren gola, ikusi berriro. Aldaratze horretan adi egon behar da, ez da? Gero egia zortak erasko jokatzen duela. Bai. Nagoza bada zeure ingurure tortzea edo ez, baina... Aldaratze hoi, ja ez da aurrenekoa, ja ni urtziri
goitik bera ulertzeiot. Azkenen bea kostatzen danakin gelditzea baloia taldaratze batzuk. Txamako, atera libreta gorria. Ez, gero, behaiek Batoz, mine. Bai, hortu pustxarra eginda, kontrara Somator ordea Bordil, Zamairu eta Amabiko hori Ta ze parekatzeko ondo, moduan. earki Asierrek, defentsako transizioa bikaina izan da. Asier Larrañagak ikere herri egin du hor. Hori bada erakusteko zerbait, Gaztetxoenei esplikatzen zaienean, nola egin atzera horrelako egoera batean, eta taka? Bai, transizio bikaina izan da, Azkenen baloia galdu deu, guri bizkarri hartuta, eta azkenen behaien aurretik iritsita geratu. Mario Martínez, baruraino dator. Txiren urruti urrotxak hor. Defentsa ondo, Amairu eta Amabi. Bordils. Urratxake bai hor. Gironako taldea ondo ikusi du Urtzi, kontrarazo aukera begiratu ikusi dutzela enbezerainokoa, eta honen bestan baloia gerarazi, Asier Larrañagari. Urtzi zenbaki politiak iten ditu gaur, oso zenbaki politiak. Bea aida, taldea eusten, Eta txalo bekera arentzat. Bai. Armailetatik. Bea aida taldea eusten, da... Bueno, erasoko taldea erantzuna mateion. Larrañaga baruraino dator, Mikel ondo ikusi, Mikel egeleko bilatu du. Ze pitatu du, Asierrei urratxak. Bai, golpe franko eta Asierrei urratxak, bai. Geurea baloia... Ze ondo Landerrentzat, ez? Orain, hortxe, albozka eginiko jaurtik eta hori ez atera, eta amaitu da honen bestean lehenengo zatia, Amairu eta Amabiko markagailu honekin. Azken momentuan eduki du bada aukera hori golegile nagusi den Landerra Casadok bi goleko errentaren lortzeko, baina txarra ez da, aurretik egotea eta markagailua egonean egotea. Errepaso azkarrean, Lander Casadok 6 gol egin ditu, bina dituzte Mikel Zuluagak eta Joritze Goikoetxeak, bana berriz, Aitor Diaz de Zeriok, Andoni Zubeldiak eta Asier Larrañagak. Izar, golegile nagusi diren aldetik batik bat Dalmau X eta Ignazi Moreno, launa golekin, baina berezik azmertu behar dugu, 28 dorsalarekin Dalmau X oso lan txukun egiten ari dela, Bordils talde Katalanean Gironako taldean. Joseba Garmendia lehen zatiak eman duenarekin honen bestean, ze balantze egin genezake orain, benbeinean? Bueno, ni hemendik ikusita ondo, ona, behintzat eutxi deu. Nik uste pitin bat bildurra eta tensio puntu bat dago, lehenengo bi puntu hoik lortzeko zorrin gaudelako. Kendu deu tensio hoi, lehenengo zatin, bategatik goaz aldageleta, eta horrekin gelditu behar geha, azkenen partion gaude, aurretik goaz, etxen gaude, eta gai geha, horri frente ikia. Ikusentzuleo kantzemango duzu, bagaudela gaur alako exigentzia puntu batekin, baina exigentzia horri jarri eozte baita ere beste adiera bat, ilusioa, eta horrela urlertuko gaitu zuen. Edarki, atxen tartetxo bate hartuko dugu bai, orain, jokalarien az batera, aurkitzuliko gara berriz ere zuzeneko estremin honekin. Eskerrik asko, eta gero arte. Etxarte. Ileak entzen ibiltzeaz nazkatuta zaude, ez alduzu oraindik fotodepilazioa probatu. Zatoz Tolosako Nomas Beiora eta ahaztu ileaz betirako. Tarifa finkoarekin egiten dugu lan. 30 euro, zati eta saio bakoitzeko. Informatu zaitez konpromezurik gabe. Zure Seat kontzesionario berria noetan. Urte askotako esperientzia eta gero Tolosa aldea eta Goierrira iritsi gara. Kotxe berriak, bigarren eskukoak, eskaintza bereziak, tailer zerbitzua, merkatuko baldintza, eskaintza, tratu eta deskontu honenak eskainiko dizkizugu. Ergoien autoak. Mahala baserria, 100% produktu naturalak ekoizten ditugu. Orain baita izozkiak ere, bertako esnearekin eta kalitatezko osagaiekin eginiko izozki naturalak. Gipuzkoako bihotzetik, Mahala baserriko produktuak.
Tolosan, Rotulan estudioan. Zuk nahi duzun irudiarekin behar duzun euskarrian egingo dizugu. Kuadroak, apaingarriak, kuxinak, egutegiak, biniloak eta askoz ere gehiago. Tolosako San Francisco pasealekuko 38an. Rotulan. Benetako kafe italiarra ezagutu ezazu. Orain, zure etxean ipintzen dizugu. Zure bulegora eramaten dizugu. Zure lanean zerbitzatzen dizugu. Espresso zerbitzuak, zerbitzu. Tolosan, Rotulan estudioan. Zuk nahi duzun irudiarekin behar duzun euskarrian egingo dizugu. Kuadroak, apaingarriak, kuxinak, egutegiak, biniloak eta askoz ere gehiago. Tolosako San Francisco pasealekuko 38an. Rotulan. Benetako kafe italiarra ezagutu ezazu. Orain, zure etxean ipintzen dizugu. Zure bulegora eramaten dizugu. Zure lanean zerbitzatzen dizugu. Espresso zerbitzuak, zerbitzu profesionala. Ilea kentzen ibiltzeaz nazkatuta zaude? Ez alduzu oraindik fotodepilazioa probatu. Zatoz Tolosako Nomas Bellora eta ahaztu ileaz betirako. Tarifa finkoarekin egiten dugu lan. 30 euro, zati eta saio bakoitzeko. Informatu zaitez konpromezurik gabe. Mahala baserria, 100% produktu naturalak ekoizten ditugu. Orain baita izozkiak ere, bertako esnearekin eta kalitatezko osagaiekin eginiko izozki naturalak. Gipuzkoako bihotzetik, Mahala baserriko produktuak. Zure Seat konzesionario berria noetan. Urte askotako esperientzia eta gero Tolosa aldea eta Goierrira iritsi gara. Kotxe berriak, bigarren eskukoak, eskaintza bereziak, tailer zerbitzua, merkatuko baldintza, eskaintza, tratu eta deskontu honenak eskainiko dizkizugu. Ergoien autoak. Tolosan, Rotulan estudioan. Zuk nahi duzun irudiarekin behar duzun euskarrian egingo dizugu. Kuadroak, apaingarriak, kuxinak, egutegiak, biniloak eta askoz ere gehiago. Tolosako San Francisco pasealekuko 38an. Rotulan. Benetako kafe. Orain, zure etxean ipintzen dizugu. Zure bulegora eramaten dizugu. Zure lanean zerbitzatzen dizugu. Espresso zerbitzuak, zerbitzu profesionala. Ilea kentzen ibiltzeaz nazkatuta zaude? Ez alduzu oraindik fotodepilazioa probatu. Zatoz Tolosako Nomas Bellora eta ahaztu ileaz betirako. Tarifa finkoarekin egiten dugu lan. 30 euro, zati eta saio bakoitzeko. Informatu zaitez konpromezurik gabe. Mahala baserria, 100% produktu naturalak ekoizten ditugu. Orain baita izozkiak ere, bertako esnearekin eta kalitatezko osagaiekin eginiko izozki naturalak. Gipuzkoako bihotzetik, Mahala baserriko produktuak. Zure Seat konzesionario berria noetan.
Urte askotako esperientzia eta gero Tolosa aldea eta Goierrira iritsi gara. Kotxe berriak, bigarren eskukoak, eskaintza bereziak, tailer zerbitzua, merkatuko baldintza, eskaintza, tratu eta deskontu honenak eskainiko dizkizugu. Ergoien autoak. Haupa eskubaloitzaleok, haupa lagunok, Usabal kiroldegian Tolosan ari gara gaurko zuzeneko streaming hause eskaintzen. Tolosa CF eskubaloiaren atletik eskutik datorrena izan. Bere web orrialdean izan baitere 28 kanalean Tolosaldeko telebista kanalean. Tolosa CF eta Handball Bordils Gironako talderen arteko neurketa dause. Zilarrezko orezko mailako neurketa atxeden aldian. Tolosaren alde dagoena 13 eta 12 Joseba Garmendia lehen iruzkina egin dugu lehen zatiak eman duenarena. Orain, zer aldatu behar du, bereziki noski Tolosaren alde hitz egingo dugu. Talde urdinak, neurketa hau eta honen bestean, demoraldiko lehen 2 puntuak etxean geratzeko. Aldatu baino nik esango nuke segitu behar dela. Azkeneko 8 minutu, lehenengo zatiko azkeneko 8 minutu horrei behi da, ue mantenitu behar dugu. Ue tensioi, defentsan laguntzak, erasotan ondo jolastu bai pivotekin eta mugimenduk sortzea eta harta desorekak eta utxunek sortzeko, ni horrekin konformatuko nintzen. Mantenitu eta bai agian igual velozidade puntxu bat ematea. Behaiei nekea eraitea. Nekatuta daude eta beste puntxu bat. Lehen zatean ere, zeuk, behin baina gaiagotan errepikatu duzu, jaurtik eta falta zitzaigula. Ez dakit, bideo hori ere, oraindik ere gehiago matxakatu behar den, edota jarraikortasuna aipatzen duzunean, orain arteko jokari eustea eskatzen duzun. Bai, hombre, nahi egia esateko, nahi gustatuko litzaidake 9 metrotik jaurtik eta gehiago ikustea. Ze gertatzen nahi da, gaur eneko ziganda konfiantza gutxikin ikusi dugu. Atea da,
bizpairu baloi segidan galdu ditu, eta bueno, Alexek seitun kendu behar izan dio, zatik azkenen partidio jolasen zion. Hoi ez du esan nahi, bigarren zatin, eneko ateatzea. Nola jolasten duen erakusteko. Hasi da, bigarren zati honen bestean. Lander Casado da, orain artean gol egiteko garaian erantzukizuna handiena hartuta dagoena, eta eraginkorrena 6 golekin Eibartarra orain arteko Tolosako izarra bihurtuta. Bueno, ez golengatik bakarri, baizik eta erantzukizuna eta talderen pixua hartu duen bezala hartu izanagatik. Bordils erasoan da Gironako taldea. Esan den ari gara, eta alakotan espero dugulako, hau ere nolabait bidaiaren nekea zama bihurtuko zaiela. Hor pivotak ze ondo jokatu eta amaitu duen jokaldi hori. Pasibon zeuden eta oso ondo, bea kontrarasoa eta erasoko falta. Bigarren aldia berdin gertatzen zaiguna. Azkeneko pase hori bilatzutakon, bilatzea, toki gehiago bilatzeko bere estremoa eta azkenen nola gehiegi, azkenen falta, erasoko falta. Bueno, honen bestean berriz ere baloia jokoan jarrita Bordils. 13 neurketa berrentzeko gai izan dira horre. Gakoa klabeare izan da lehen zati amaiera aldera. Utxarte bat nola Alex Noguesek eskatu duen atzetik zegoenean 10-11 Tolosa. Han 3-0 partzial bati esker 13-11 jarri gara. Ea kontrarazo honetan Iker Ortiz baloia galtzeko zorian, baina ondo gidatu du. Baloia aurrera ekarri du Dani Mendinuetarentzat eta pausa. Bueno, txalotu beharko deu, aldaratzea gurea. Eta hoi dakarki erasoko aukera aukitzea. Joritz, Aitor eta kantxeratu berri den Inigo Arratibel. Baloia mugitu zorain, larra dagoan ezkerrean, eraso ezkerrean, Aitor Diaz de Serio, Joritz. Joritz egoiko etxeak Arratibeli jaurtik eta hori. Zutoina jo eta kanpora. Berriz ere eraso armatzeko moduan Tolosa. Aspaldiko partez Dani baita kantxan, pivote lanak iten, eta bueno, guain behiratu ikusiko deu nola Danikin bat igual gehiago jolastuko duen. Lehen Mikel entzat izan da, erantzukizun hori, pivotatzeko Mikel Zulogan entzat lana. Lehenengoa, taka. Dani Mendinu eta barura ator, azpitik. Eta penalti, bai. Ze hori sartu izan balitz. Ze beso atea du, Aitor. Azpitik, eta hori errekurtsoa da. Bera, zer rekursoa. Ezinen eta traska. Eta ia barura. Bueno, penaltia ona, behartuta behintzat, naiz eta gola gauzatu ezten. Joritz, goiko etxea. Buruti gainen igual. Atezainaren aurrean. Buru gainetik. Barrura! Nola edo ala. Ondo Joritz, venga, piztu behar geha, igual gutik hasita eta aka, venga. 14 eta 13koarekin, Magic! Joritz, goiko etxearentzat. Neurketako 3. eta 2. honetan urdinen lehena. 14 eta 13. Aurretik egoteak beti du sekulako balioa. Botatzen berriz ere bikain horak duten, Beita berriz haidie bilatzen eta ondo, Langa eta zortea, denen artean, taka. Baina, bueno, hoi bilatu beharra da baita. Dudik ez dago. Baina berriz aurkitu due pivotea, ondo. Iten due, fijazio potente hoi iten due, azkenen defentsa piki bat ateatzea, eta pivotea lehen esan deu, partio hasieran. Oso ondo bilatzea ikula utxune hoik, eta aprobetxatzea ikula, bikain. Berriz emendi. Ondo hor Arratibelek hasiera batean moztu du, baina gero kontrarasoan ondo dator. Ez hau jatzegoen geratzerik Markon Bizentzat kontrarasoko gol hori 14. Kontrarasoan orain Tolosa dator, Aitor Diaz de Serio, baina balaztari man behar. Gelditu bai, hoi da, ondo geldituta. Azkenen eragin behartzaile behaiei baita mugitzea. Nahi du behaiek ekorri ingora? Baita ere korri aiteko beraka. Guazen nekatzea. Inigo Arratibel, Joritz goiko etxea, larra gainaga. Hortxe Arratibel berriz ere, Joritz, baloia mugituz. Jokaldia lantzen badura. Mendi oso itxita zegoen horregi esan, Joritzaren bila zigoan, baina hor nondi pasa, ez duetekin txarratera hor. Bigarren pivotea igual Franco bat sartzea, igual Miguel oain, jake ez dakit, ez daukeu... Eta birekin apustu, Bai, 9 metroko jartuk eta ez daukeun, beste... Bigarren pivotea Frankoa bilatu eta, bueno... Errepikapena berriz ere ikustazue, burnizkoa zarete, Ez pentsa, gero, mina iteo etxen, Larrañaga, bai, ostean bai, ez da. Bea, pasibo sartuta gaude. Arratibel Diaz de Serio, Arratibel jaurti behar dugu mutile, Joritz! Ai, lastima. Zumuderekin kanpora, geuretzat, baloia. Pasiboa segitzeu, Goratu behar dugu hain arau berri edala, pasibon asuntua 6 pase dauzkeu. Arbitrok markatzen duen momentutiken, 6 pase dauzkeu bukatzeko. Arratibel, ondo bilatu du suspentsio eta jaurtik eta
Atezainare zubetetarako dago hemen eta ark geratu du baloia. Ikin bat behartuta eta tokiz kanpo ez, azkenen bilatu deu, baina, bueno, bilatu behartzan, pasibon gendelako, eta biltzat bilatuta. Horlakoetan zarpe giratuko denez, ja paresioa benetan ematen dizutenean eta esaten duzuena, joño. Eraso ez alda izan, besoakin baliatuz. Aurretik jarri da honen bestean. Talde katalana, Gironako taldea. Eta orain erasoan, min hartuta. Haren ez ikusten Larrañaga. Aitor Diaz de Serio. Min hartuta, aukitxora datorren hause. Azkenen olakoa bere lekura. Armarion kontra jotzea. Eskuine gala bai, pentsatu. Hor, Aitor Diaz de Serio. Osatuta antza. Arratibel, Joritz. Mea mutilak. Larrañaga. Arratibel, Oikotxea. Mendi Nueta. Joritz, golia mugitzen ari gara, ondo. Mendi, Ba, zapaldun du. Nahi, lastima, baina beste bat ere eskun atera du horreta, eta beste bat, errekursoz nore erakutsi duen horbait ere. Baina, hirugarren erasoa, jak fallo. Bai. Eta gero horrek, ekarri duena da, Bordiltzen partziala, 13 eta 12kotik, bat eta 3koa, eta 14 eta 15ekora ekarri gaituena, eta Erne, eraso jokaldi honetan, ea etekenik ateratzen dute duten. Ondo pivotea itxita guan, Ondo laguntza hoik, Horre Stanisek eta Dani egin duena. Behar da azkenen laguntzak itzein, ondo. Eta berriz ere pibotaren bila, bai itxita. Oso ondo. Fijatzen baldin magea, Asierrek ja ez da hainbeste atea pikatzen. Iker! Ai, lastima! Kanpora atera zaio hor baloi Iker Ortizi. Iker ez dauke une gaur ez da, Zoritzarrez Iker oitanak sartzeitu, baina, bueno, nik uste behi sartuta... Lata iriki ezkero, listo. Da, bera jendea, konturatu inda bere faiotaz, eta jendea animatu nahi. Ondo, horrela kutsi baitere. Publikoak hemen Usabal kiroldegi honetan sartuta dagoela partiduan. Opa! Jaurtiketa hori gora, Langazek gora joan dena. Urtzi. Aloia azkar atera dute bai. Baina berez ere frenatu barren izango dira, Joritz, Goikoetxea. Gelditu baloia. Azkenen aldaketak eiteko eta gelditu baloia, eta guazen... Asierre berak ere ala irakurri du, eta ondo ari dira. Asierre eta Joritzen artean. Baloi hori berez ere mugitu, Zinio Garratibel sartzeko denbora eman dute. Mendi pibotatzeko lanetan, Iker Ortiz gorde eta eskutuan. Xorro antxe dago, ertzean. Aitor Diaz Ezeriok hasi du mugimendua. Ea baskulazio hori batera, bastera... Ze ondo biatuta, jazta, estremon! Au, bai, hortxe zegoen, Bai, Bordiltxako konturatuta daudegu 9 metroko jaurtiketak ez dauzkeula. Bale bide hori... Geroz eta gehiago ateatzen nahi die. Horretik momentu agian igual izan leike... Bera, Iker... Bai! Turkish Airlines! Tindando! Venga, Iker, behar zaitugu! Anotarra, kuku etorri da! Zaska! Ze ondo, Amabosna! Eskumuturrantze errestasuna dauken, nola erakuste ion eskumuturra bera, eta gero zaska, ze errestasunak gora emateko berrize. Ze gozamena. Erasoan Bordils. Ondo defensa, bai. Begira, orantxe pibote ez dute, jatu ba. Etorri dira, galera. Baina nala eta ere orantxek. Beida, berriz eitxita, ze ondo. Zerbait gehiago iten nahi geha. Bale. Irakurketa ja honak, azken bi defentsetan. Ez geha ateatzen hainbeste ja. Ja oso itxia, behaiek ez da ez... Hankakin, eta oainen... Eta berreskuratu dugu, eraso aukera beste behin. Bazetorren Iker Ortiz iztu batean, baina... Ondo. Asierrek Larrañaga nahi izan du, baloia pixka geratu, Stanis, Asier Larrañaga, aldaketak egiteko tarte Alex Noguesek, Arratibel eta Joritz sartzeko, Mendire eraldatuko du, Mikel Zuluaga barrura sartzeko. Hoi da, bai. Eneko baita ateatzen da, Oizatrani joan, berriz ere, konfiantza puxia hartzen dugun. Eneko! Ze garrantzitxo izango zen, oain eneko... Ziganda hortxe. Bizpairu erasotan besoa erakustea. Ze garrantzitxoa izangoan. Horit, Asier Larrañaga, Joritzi. Amen. Bale ondo mugitzen, eneko ziganda, zaz! Bai! Latigo! Hoi behar gendun, hoi eskatzen gendun, hoi behar gendun. Eneko zigandak, haze gola sartu deno. Man! 16. taldearentzat eta garrantzitsuena. Lata honek ere ireki du, bik ireki dute da. Ikerrek eta Enekok. Bai, behinta berriz esango, Hortizan ziganda, kompane. Olako jokalari bat eukitzea eta golak sartzea. Azkenen defentsan eragina sortze hau,
salantzak sortze ditu. Egalean Urtzia, Abisman, azaldu da ura ere. Ikusi nahi du neurketa amairan bere estadistikak. Azkenen hau efekto domino bezala izan litzake, ez? Azkenen gauza bat eragiteu beste bat. Gu aktibatzen bali bagea defentsan, erason aktibatzen gea, eta gero berriz ere defentsan transiziok eta porteroa nola ez. Aska. Eta gaineratu beste bat. Zaleak, haiek ere lehen esaten genuen tekla hori badiru ditxak, orain txakasoia ikutu dugula. Hortxe Asier Larrañaga, baloia mugitzen ondo eneko zigandarekin. Joritz Goikoetxea, Aitor Diaz Ezerio zainduta. Badatoz, Kementxu, galdu Joritze baloi hori. Uex, honek ez du barkatuko, ikustagon, Urtzia. Opari, lasito eta guzti. Mugiz Almaurentzat, bosgarren gola. Askoari ematen jokalari hau, interesgarria da oso. Klasea dauka mutilonek. Amaseina! Uha! Neurketan agonia azken ondarreraino joango zaigula horla estu. Azken erainoko emozioarekin. Olako partido bukatzeare, infarto emateko modu. Ze ona, eta guztia zuzenean ari gara gainera kontatzen hemen streaming bidez, edo tapatik daki unezkero ja pasatako orduetan, grabazio orduetan aritzara, ikusten, magia, Joritz Goikoetxea. Ze ona Joritz. Desataskatzen erasoa, azkenen dana juntatu hor eta hartu du bera responsalia guzti eta ondo bukatu du, Zulo garbitzailea esango diogu. Bai, eta ondo bilatuta porteroa, bere aurren etaka baloia bere bote hoi ematea oso zaila da, atezaientzako. 4 gol jada Joritzek, Joritz Goikoetxean 4rekin, eta berezik Landerren lan azmeratu behar dugu gaur 6rekin dagoelako Lander Casado. Norwik, saren itzena ja ondo sobran erikasita daukagu, 28 doltzar horrekin. Berriz eriki geha pixkate defentsan, Hoi erakartzen du, bai estremo sartzea doble pivotea, eta barruraino. Penaltie. Bueno. Ez? Kolpea sikiran, Arnau, ikustagun hor. Parkatu ditugu penaltie. Bai, Aitor hor barruan antzegun. Gauza dio bezala. Hau txikilarekin izango dugu, eta listo. Ufa, azean katera duen horrutzik. Berak ere nola ospatu duen. Bai, momentu da. Bere eran, bere estiluan, dena izango dugu. Baina, txek. Traska, nola esmatu, Hanka horrutzita, ze zaila da. Azken ere portero batezainak beti jozte bai, gesto forma salto, no, baina, aguantatzea ze, urtzin dauken esperientzia, Beira, Andoni Zubeldia, berez ere hemen daukagu kantxan. Pivotatzeko Mikel. Egaretan eneko zigandaren apustuarekin jarraitzen dugu baita. Eneko ikusiko dugu. Arrañaga eta Joritz. Eneko besoa. Biak joko antolatzen. Horlarra eneko ziganda. Ondo bilatuta, eta oso ondo. aldaratzearen bilatorria Zubeldia ez da asmatu. Baina mintzate erasoa geratu dugu. Ez dago, ez esanik ondo bilatu du, taldea ondo mugitu du, bera bilatzeko, bere karrila bilatu du gaina, karreran. Eta, portero hortako dau. Azkenen oso eroso bota du, eta Tolosak 17, Bordilsek 16. Bordils. Langa berriz ere aldaratze hori. Asko dira dagoeneko eurentzat izan direnak. Eta epaileak berriz ere falta erazita. Estanis Artzuak ondo geraratzitako jokaldi izan da hori beste behin. Ziur nago, Zirrekitu zulo bila bai, baina lortze zinondik inora Mario Martínezek. Ziur nago Alex Noguesek libretita hartuta daukela. Da, aste artean aldaratze hoik, arazoi konponduko. Guapa, basate batrako. Pibota berriz ere nola aurkitu duten, eta honen bestean barruraino gol hori. Bordilsek berriz ere parera ekarri du markagailua. 17. 14 minutu diabeta zaizkigunean, bigarren zati honetan. Lehen zatian, 13 eta 12. Julen, atea zaigu, estremo lanetan. Eba? Oparitzen digun, beha naiz eta be zorionak izan. Partion batekin. Beha neko berriz ez. Zaust! Bueno, bilatzen ari gara behintzat, eta naiz eta asmatu ez, orain egoekoan bezala, ups. Eta igual... Bai. Epaileak urtxe hortxekoan, tupusta izan dela, eta dena bidezkoa, naiz eta Paulo Campos Bordilseko entrenatzaile besterik eskatzen duen, ikustagun. Hor. Bueno, lehian, esango dugu, ez da? Nor baino nor, ez? Eskubaloia da? Bai. Eta garrantzitsuenak kasu horretan, eta berriz ere
lekua berrartu hartzenean defentsan, hor lortu duguna, gerarazte izan da, ez da erasoari geraraztea. Falta taktiko bat, eta faiatu, araudi barruan egindako. Nola faiatu indun baita, Erion, azkenen zure lana hobeto behintzat faiatu baina ez dut aukera mango, ez? Azesku atera duen, eta gola ere bai, Arnau Palahi. Eta 17-18koa Erne, Bordil sauretik jarri delako berriz. Beda, hor 2 minutu onbarko litzake. Bai, ondo ikusita, bai, elpaia, Bizkaitarrak. Ondo ikusita, bai, nabarmena. David Maso, espulsioa, eta kanpura doana. Oso ondo hartu dio aurrera Enekok, eta... Klabe izan liteke, 15 minutu jabeteta duelako bigarren zatian, markagailua haindoa ez du, oraintxe alako arranke bat, Lander Casado gara. Beda, Alexiak ikusi du momentu izan leikela, partidoko momentu izan leikela, eta nor atera, eta Lander. Ibertarrak zer egiten duen edo egiterik daukan. Bueno, ze demontretanik Marilyn bezala ere jarren edotelako bat, ez da? Happy birthday, kantatuaz. Pasier, venga, txo, egal horretan. Egiten dugun alako jokaldiren bat, aukera izaten duen Asierrek. Antxe dago, txokoan, hiltzatuta. Joritz, goikotxe erdiaretik bagatoz baruraino, Landerren aukeraren bila. Zaila da, natik sartzea, Nor armario ondi hori ere hor dago, Joan Vilanova, eta hori gainitzeko... Guain bai, estremon, Lander Casado... Aloia eskutatuta nola, ala gainetik entuna izan du. Alta behartuta behintzat, eta bagatoz berriz erea. Mikel, Joritzekin, Joritz agindok emanez. Berriz ere baloia mugitzen. Beda Lander! Zutoinaren txaz, lodaratutako baloi horrekin nahi izan du gainitu atezaina, ez du lortu. Bat-batekoa bilatu du, bere jokaldia bilatuz, azkenen aurkitu du bidea, aurkitu du jaurtitzeko toki erosoa, baina, azkenen falloa. Hoi, espero dugu ez ordaintzea, partidu bukaran. Mariskala berriz ere hor daukago, Stanis Arzuaga hortxe, defentsa lan hori gogortuz eta irmotuz. Baruraino sartu nahi izan duena, ez du lortu baino. Hortako toreto dau, ez pasatzeko inor. La Roca. Bai, jauna. Venga, mutila. Defentsa hau, garrantzitsua da, behaiek bat gutxigokin daude. Presio, pikin bat aberriten dobe da. Ikusten doi Joritz. Baloia jokoan jarriko bai, hori da. Bordilsekoak berriz ere baloia ondo mugitzen ari dira. Pivotik ez daukate oraintxe ja. Ondo urtzi. Aldaratzea joan zaigula, pena, bestelakoan. Behin da berriz aldaratzea doik. Bai, gaur ez dago da. Gaur suerte gure aldez dao. Sikatu berriz ere zorua, guztien honetan. 17 eta 18. Espero genuen bai estua izango zela eta bete-beten ari da. Betetzen baiko biltzen asuntoa. Aipatzen eta aurrez espero genuen hori. Aitortu behar du, bestelako ere nahiko genukela noski. Baina hau ikeragarria da. Horrelako emozio edukitzea partiduak ja altura hauetan. Tentsioa. Baina hau da, espektakulua. Olezko zilarrezko mailan Tolosa. Oso duen. Eta lehen puntuen bila. Ja, ospatzen ari ziren. Bordilsekoak, baina ez. Lehenagotik ja falta dira zira zeukan epaileak. Laugarren pausoz, aliatu zinuta. Barruran joan negaretik, ondo bilatu du. Ez, zapalduta, bai, ikusiko dugu errepikapen, Epailea garbi izan du. Bagatoz Lander, horra Xerbera. Zerri marru julenek, hortxe. Bai, jauna. Denbora horrea dijoa. Eta guen dipa. Bat gehiokin gaude. Ez, ja danak. Ez, bereskuratu dute. Justen nahi nintzen denbora, eta bai. Venga, antxe dukago eta. Joritz, venga. Barrura! Markatu eta berak bakarrik erabakita esan du. Zaust! Bai, Postgol! Baritateatzeun, eta taldeai abrakadabra bat inez. Berpizten deu asuntoa. 18, ataskatu xamar dago neurketa egia da. Bai. Eta hemen, orain ja minutu bero hauetan asmatzen duenak hori pixka batak. Koipetzen, esango dugu, asko izango du egina alde. Bai, partio ritmoa dauke, baina ez da talde bat nabarmentzen.
berez partioa tensio handikoa da eta ritmo handikoa da, baino beda, ez da Tolosa ez du bere jokoa nabarmentzen bigarren zatiotan eta ez da ere Bordilsek. Haidie un toma idaka esaten dana, ez? Bai, eta dama hauek 6 gol. Eta gol hau beti ondo datorkio, kanpotik datorren taldeai. Ez peri gabe. Hor ja, Julen bere galeko lekoa bereskuratuz eta laguntzatxe emanez. Ups! Ezkerrez, Lander. Hortan ez... Asier, bazetorren baruraino, baina ez du biratu. Ez gara sartu behar jokortan, talde lana egin behar da. Eta ez norberak bilatu, eta oso ondo muituta Lander. Oso ondo Mielei. Ondo idie. Errobiko semeak gauza mugitu du ba, Gero ja zerikit orkitzea hori izan da ja beste kontua eta hori ez da posible izan. Baina garrantzitsuna da baloia ez galtzea. Gero aukerak sortuko baina baloia ez galtzea da... Horitz bilatu nahi du, baina hor dagoen. Norma hori beste behin izaten nahi gara, Vilanova hori gainditzen zaila da. Ondo Alex, Azemurrua. Ikusi du pikin bat ataskauta daudela. Zerbait bilatu behar du. Alex Nogesek, esan, etorri ona. Berriz ere, errepasoa eta Temple azken 10 minutuen aurrean. 18 eta 19 da Tolosa galtzen. Bordilsek baduri neurria hartu duela, baina arrokeriari gabe, beraz hor gaude. Neurketan gaude. Bain zerbait diferente abiatu beharko du, Alexek, nire ustez. Bordilseko eskua hartuta dauke. Tolosako erasoei. Eta aigea ja bakoitza bere aldea iten ikusten aigean bezala. Zerbait, puntu taktiko bat muitu beharko hor, fitxan bat taktikoa muitu beharko Alexek, ez dakit bigarren pivotea jartzea Frankoa, bai Mendi eta bai Miguelekin batea jolastea eta lehenengo lerroa bakarri bi pertsonakin, azkarrak, bi jokalari azkarrakin, o zerbait diferente muitu behar du taktikoki, zatik pentsatet bera ikusten nahi dalan ikustek juten nahi zaiola. Aldaketaren apustua beraz. Zeka, beste izan zitzaiken, jarraikortasunaren apustua egin, pentsatua zalako batean, suerte ere pixka bat gehiago izango dela alde, eta horri eutxi ez, baina orain ikusiko dugu. Horrengoz jokalaren aldetik bintzat, ez da aldaketarik, denak berdin jarraitzen du. Antoni eta Julen, bi egaletan, antolaketa lana, bai. Pasiboan beraz. Ze ondo Mikelek ez du barkatu behar hor. Atezainak ze esku atera duen hor. Ondo itxidu. Mikelek jada bideratua zeukan. Baina nun daude giltzak? Zulo hori. Ateko giltzak nun daude? Haren ez begiratzen potxikoetan. Zuotako norbaitek, hau streaming bidez jarraitzen ari zareteko norbaitek giltza badu. Aldu honen konponbidea. 10 minutu dauzkagu bada horretarako. Dena da orain eskertzekoa eta edozen baliabide eskertuko genizueke. Ai, lastima. Bi goleko renta, Mario Martinezek. Egin du golori. Alarmak, pizten ari da zerbait. Bai. Usabal kiroldegian. Andoni Zubeldia. Casado goiko etxea, Larrañaga. Irun artean ari dira hor baloia kanpoldan mugitzen. Bitartean Mikel pivotatzen. Horrengoz mugimendu ondirik gabe. Bere aukera noiz etorriko zain. Hortxe, badator Lander baruraino. Bufa, ia oso behartuta gainera etorri zaizkiolako. 2-3 jokalari Bordilsekoak. Berriz ere. Jokalde armatu. Julen bai, badoa. Eta Iker Ortiz. Gol bat eginda bai. Baina gauraren aportazio txoria gehitzen duen oraindik. Lander nola barura eta jaurtitzeko gai bai, baina behartuta. Oso ondo hartuta dau defentsa, oso ondo tokia earki bilatu du, ez du zirrikitu ikusten, laguntzak onak. Nekea ez da nabarmentzen. Egia da. Hori euren alde. Bai, inundik inoa. Autobus bidaia puska egin dute, gaur goizeko 6etan abiatu eta ia arratsaldeko 5etan iritsi dira, tartanoski bazkaltzeko geratuta, Tolosaraino, Gironatik. Eta alata ere, norketa hasi baino ordu bete lehenago aterrizatuta ere. Lastima, Andoni Zubeldiak, aldaratze bat, gurea, Mikel, eutxi baloiari, Mikel, nola barura, bai, jauta. A ber, 2 minutuko esklusia lortzen dugu berriz eta, bale. A ber. Mikel Zuloagari ere bamar dio gor meditua. Baloia nola borrokatu duen. Bai, gorria. Hirugarren esklusia danez.
Baina David Maso. Bai, eta ze kirolegez, epailari ere azken batean txak. Haupadatxo eman ipurdian, esan, bueno, listo, hausia izan da. Be aldaratzek ze garrantzitsua daukeaten, ez? Hor nola eutxio Mikelek, eta baruraino... Ze borroka. Bai. Eh? Gladiator. Imaginau. Hasi beharko dugu pentsatzen, Imaginau, Mikelen kontra tatami baten. Jo. Sumo. 18 eta 20, une kritiko honi. Bai, punto de inflexión, ez? Azkenen Pixka bat aberra alako udan da. eten bat jarri eta joritzen bidez, puxkanaka hasten garen buelta ematen azken minutu hauetarako, beste tenore bat emateko neurketari. Joritz Goikoetxea, magia, please! Joritz, give me! Joritz! Tezaina! Oso sartuta dago. Bordilzeko atezaina. Ikustazue, hanka ondo, eta Joritzek zer ikuturik aurkitu ez, eta amorrazio betean. Bai. Egin du atzera begirakoa. Ze baloia eman dion bere taldea atezainak, Ze baloia, bat gutxigokin, hirugatik jartzeko aukera daukate, beda. Beda ze diferentzia, Burumak urbuk, behaiek Borritxikoak ikusi irudietan. Ze poza, ze energia dagoen hor, euren artean. Zalkapenean gogoratu, orain arteko biak jokatuta eta biak galduta Tolosa azken aurrena da. Bordils, orain arteko bietatik, bigarren jardunaldikoa berdindu egin zuen etxean, eta horrekin puntu batekin dago. Euren entrenatzailean jirauetan berriz ere jokalariak. 8 minutu falta dira neurketa amaitzeko, eta bi goleko errenta kontran. Denbora dau, denbora dau. Beda, lehenengo zatin zegertatu da, azkenen 23. minutun gaizki oker ezbaldin banabil, 23. minutun Tolosa klik bat intzaio, hasile laguntzat defentsan, hasile erasoko gauza garbigok ikusten, eta tokiak bilatzen jaurtiketak onak eta erosok botatzeko. Eta denbora dao. Azkenen 8 minututan bi gol errentan kontra, behaie daukiate baloia, egia da, baina esperantzaz ez da galdu behar. Gure Tolosa hoi baino gehiago indu. Baina, txamako, lehen iragarri duzu aldaketa bat behar zuela Les Nogesen taldeak eta Les Nogesek utxatea horretarako probestu hartzuela, baina ez da aldaketarik somatu. Beha, etzun ikusiko hoi laguntza, ez dakit, etzun ikusiko konponbidea hoiz izango zala. Hori da, jarraikortasunaren apustu egin du. Bai, bere saspiko horre konfiantza eman dio, eta bueno, eta bain beda, ikusten egea zoze bai aldatu indala, mista batekin, Iker Ortizek ja mista, no? Ez, berriz egueltan. Ai, barrura! Azkenen, beda defentsatan diferentzi, Aitor, eta ikusentzuleok, behaiek baloia eukitakon, seitun botatzen du, eta botatakon ez dao inor frente aiteko, beso horri heltzeko, ez dao inor toke bat emateko defentsa bezala. Aldiz, behaiek, beda aukera baldin badaukeu oaingo erason nola teatzen dien, eta ze indarrakin, da besora nola juten, da bai gorputza eta besora. Bueno, orain arte behar dugu, dena, historiala, epika, ilusioa, berritasuna, atera nahi dituzuen balio positibo guztiak, oraintxe behar ditu eta Tolosak. 18 eta 21 hiru kontran, 7 minutu falta dira ordea, hori buelta ematerik badago, bai! Eta hoi baino gehiago da hemen, Joritz Goikoetxeak hortxe, hemen ez nola egin duen aurrera, ez du, zulua pilatu aurkitu du. Esan nahi duzu hor iruditan ikusten egiarenarekin. Ikusten egea iruditan ikusi deu nola sartu dan bigarren pivotea eta desoreka sortu deu azkenen. Ez dakitena zergatik ez deu gehiagotan hoi bilatzen. Beida berriz. Joritz egala Aitor zurea da! Berriz, Lander bigarren pivotea sartu, desoreka sortu eta azkenen estremo bukau. Mr. Hipster! Aitor Díaz de Serio. Harentzat neurketako bigarrena. Honean. Beda, guain armaiak bai, ikusten nahi du beharra daukela, Tolosak, Eta beda, zutitu, eta besten. Segi eta utxekoan jarraitzen dugu hor, defentsan. Ega defensa. Armaiak ere txistuka, sortere alde dute baurentxe. Sortere eta kalitatea den esan behar dugu, Arno Palahik artera duen baloi hori oso nahi izan delako jaurtik eta azkarrean gainera. Gauza politia da sortea eta kalitatea batea eukitzea, Ez? Bai. Zurekin aizea baldin baigo. Aldapa bera, oraintxe bertan ari da, talde katalana. Erraz edo, bintzat eroso esango genuke. Bea, neko berrize. 6 minutu falta dira, neko berrize bai. Nik usteke hoxe bilatzeko, igual jaurtiketa baino gehiago bain
Ea brillo pixka bat ekartzen digun hor, Eneko Zigandak. Joritz Goikoetxea, honek ere badu sobran gaia. Eta 7 metro. Baruraino bilatu epailari begiratu eta epailek ez. Berriz ere jokaldia asmatzera, ekitera. Mikelek, JK kantatuz bien bitartean hemen zaleak. Hau ez da bukauta. Hortxe barrura larra badator, Eneko Ziganda, atezaina ze sartuta dagoen, unen estadistika ikusteko dago, bigarren zati honetan. Ufa! Ez dago gura pasako duenek. Atezaina, beida nola sartuta daun partidun. Bai. Ejemplo bezala, ez? Nola sartuta daun atezaina bere partidun eta bere talden. Lagundu egin du. Gelditu baloia eta korrika junda bere jokalari esateko gelditzeko baloia. Jordi, esperientzi puntua. Zorionak, lanik iragarria egiten nahi aiz. Barrura ez, ona, gebea. Urtzik horre ikututa azkenen baloia kanpora bagatoz, tapatati kontrara sorretan Joritz Goikoetxea barrura nio dator. Onaino, Eneko, bai! Eneko, Ziganda! Bai, venga, hoi behar dugu, Behar dugu hoi, berpiztu pixka bat, Urtzik eman digun baloia esker behi da. Azkenen berpiztu. 20 eta 22, bagea! Partidu dau, Bai, jauna. 4 minutu eta erdi falta. Nola jarrian asunta. Asperentxo bat baino ez. 2 goleko errenta kontran Tolosak. Zaki bani hemen, gurutze gorri ebalda hemen. Badago, Nola naun. Oxigeno. Urtzi! Ze eman digon Urtzi guaintxe bertan, Hori da izotza, hori da kalitatea. Eta kontrara somator Iker! Barrua, bai! Zauz, Iker, Ortiz! Batera jarri gara! Guaintxe atea da Iker, behar zanpen momentuan. Kukua berriz ere kantari, Iker Ortiz. 21 eta 22 armailetan jende altxata Bordiz. Momentu eda, bai. Zalantzan noiz bet jarriko balin badugu, orantxe jarri behar dugu ba. Dana, banbartzaio, beda. Eta defentsa aurreratuarekin, Ba, 3-2 bat, defentsa, hoxe, behartzea Bordiz eraso azkarrak iteko. Eta Urtzin eskur. Bai, Zutoina da lagunduta, eta geberetza baloia. Ondo. Neurketa berdintzeko moduan gaude, iruz galtzen egon eta gero. Eta beda ze sortzen da, klik bat eiteagatik, Azkenen taldea ikusi du beran, ikusi du ja 2 puntuik galtzorritan gendela, berpiztu inda, guain defentsa irikiak, behartzen du Bordils arek eta azkarrago muitza baloia, eta behartuta botatza, eta hoi, beda, ze garrantzitsua dan. Itzelarra, Eneko, hor berriz ere Joritz, barrura jaurti, atezainik keragarri dabil, Iker Ortiz, baruraino dator, Eneko, Joritz, Oneaino, ondo egala bilatu dute, Aitor Diaz de serio, ez zegoen noria, oso ondo itxidu atezainak, eta atezainak Jordik, gainera nola eskatzen dien, bere jokalariei, lasaitu, 21 eta 22, 3 minutu eskas, falta zaizkigu, azken minutuak. Ez beida markagailua, 21-22. Garai hontan, eskubaloia moderno hontan, 21 eta 22 ikustea oso zaila da. Zuzeneko streamingean naiz, hau ja beste garai batean grabatuta ikusten ari baldin bazarete, eutxi hor! Hemen dago eta borbor emozioa Wix. Bordils balia mugitzen, baina defentsan oso ez du ondo orain, Tolosa! Vale. Ondo laguntzak, Intentsitatea, ona, hor. Ondo Stanisek laguntzak, Tolosa eskubaloia. Estrenoan. Pasibo. Puntua nahi ditu. Oso ondo berriz laguntza hoik, oso ondo. Eta behartu egingo dugu, pasiboa. Bai. 2 minutu eta 10 segundo. Segundo guztiak orain urrezko balioa dute. Horregala bilaz izaketen baina ez pibota ere bai, baina ez. Eta gauretzat baloia, berdintzeko baloia daukagu. Eta ondo. Mikel badator korrika bizian. Mikel noraino, Iker honek eratu. Eiza xierrei. Bai, hortxe, eta xierrek berak izaten ziren. Hemen. Zer gertatua. Txarteloria, bai, entrenadoreai, bai, preparo fizikoi, txarteloria. Eskatzen nahi ditu. Behaien, ez daki banik, 2 minutu esklusia eskatzen nahi da, bera, Tolosan defentsai, eta... Eta partiduko intentsitatea pixat oztu nahi amaitera, ez da dabil oraintxe. Bai, azkenen esperientzia handiko jendea da, Asiela Arrañaga, Joritz Goikoetxea, bien artean zerbait elkarre adostu dute ba hor. Zerbait positibatea behar. Eneko Ziganda dagoan, Joritz Goikoetxea. Venga, Neko. Barruta Joritz, jaso du ba horre. Bai. Plas. Zekasta. Venga, azkeneko 2 baloi okiko ditugu.
Ez asko gehiago, 21 eta 22 galtzen ari gara. Ai, hoi ez dute Elkarrondo ulertu. Hau ezin. Hola. Asier Larrañaga eta Mikel Zulugaren artekoa ez datera. Azken minutuan sartzear gaude. Bordils. Bai aukeraratzi barra dago. Zen momentu txarra. Eta itxaropen auki, berdinketa batekin puntu bate lotzeko etxean. Bai. Eta utxarta Lesnogesek azken atxa. Bai, Bordilseko entrenadorea gelditu du partidua, azkeneko taktikoki zerbait antolatzeko. Jokaldin bat antolauta, esango baloia gurea da, lasai mutilak, guazen bilatzea sortzen nahi dien utxunek, zatik azkenen 3-2 bat aida defenditzen Tolosak, eta hoi eskatuko jo. Minutu eta 5 segundu. Egia da Bordilsek orain asmatzen baldin badu, ja ez askorik ez da gola egiteko. Ez, esperantza hondiek ez, baina bueno. Aldiz, hori. Defentsa on batekin. Bai, bukatu arte, ez da bukatzen. Ez dago. 3. jardunaldian puntua lotu nahi ditugu. Eta garesti dauzkagu, baina oraindik ere. Ara, nola esaten dago, ez da? Patrikatik edo Poltsikotik ezkara akaso osasuntxu izango, baina bihotzetik eta hortatik sobran daukagunez, aberatx gara. Maitasuna sobran dauketa Aitor. Nondik ari garen tiratzen. Minutu eta 5 segundo falta dira. Hau pazuek ere, streaming bidez, geurekin batekin da zaudetenok. Armailetan jende altxata dago, geu ere altxa gaitezen zerra da Montre. Azken segundo hauek bizitzeko. Tolosa eskubaloiak zilarrezko horrezko maila lehen puntuak erdietxena ditu, 3. jardunaldia da. Eta JK irabazi arte oiukatzen dio zalegoak. Erasoa Bordilsentzat da, Gironako taldea da. Klasea erakutsi duen taldea. Eta eurentzat baloia mugitzen ari diren honetan erantzunkizuna da orain. Defentsa aurreratuarekin, aritza joan zuten Tolosa. Agian pasiboa ja markatulik ez. Ez, oraindik ordea, pibotatzea, Urtzi Iglesias! Zer baloia! Orain zer! Gure lehenengo puntua balio baloia, Bai horixe, Urtzi Iglesias niatu da zeita, Otegi! Txalo, bai! 40 segundo faltan. Oraintxe berriz ere ja bai eskatzeko moduan gaude, denak Urtzi Otegiren bila. Zeo pari eman digune Urtzik, esperantza, gure lehenengo puntua sortzeko. Salduta zegoen, Salduta zegoen. Bai. Ba, neurketako jokaldi izan liteke hori, Ze ondo, ze geldiketa indion, Hor Urtzik atera duen hori. Bordilsek ezin hobeto indu. Ezin hobeto, muitu, erakarri indu defentsa ezkerreko aldea, eta handik bere behaien estremoa nola sartu dan, ze pasioa lortu duen, pibotei esker, eta nola sartu dan, nola ikusi jon. Eta, bueno. Ikusi beste behin nola zorion duten, ikusi bat eta ere Armailetako irudia, mendago orantxe suspentzea, Usabal kiroldegian. Bueno, normala bada, hemen bukatu behar da partidue. Hemen. 22 batekin eta itxi. Bai, hemen itxi behar da partidue. Agian igual konformista gea, baina eske holako 40 segundutan eta hola ikusita behar deu, hemen itxi partidue. Guazen aseguratzea gol bat, eraso hon batein, segunduk eta galdu, utzi pasatzen segunduk eta denbora, eta azkeneko 15 segundutan baloia jolastu. Azkar eta ondo, usoak egaka. Eta Tolosa golak sartuta. Ea, hala gertatzen den. Beraz, hortxe mugan ibili ditezela, segunduak agortzen utziz. Ezin, eseita da. Alaxi gaudeak edo emakizun honetan, Joseba Garmendia Txamako, komentarista egile. Gaur beste behin, baloia jokoan eta honen bestean, Koronuare martxan 40 segundotan erabakiko da neurketa. Hortxe ja, Asier Larrañaga jarri du baloia jokoan. Konfiantza guztia. Gauretu ikotxarekin, Aitor Diaz Ezerio, Mikel Zuluaga, Eneko Ziganda eta Iker Ortiz egalean. Dauzkagu oraintxe eratxu jokaldi honetan. Bai, Miguelekin jolastuko guain. Larra. Eneko. Larra. Defentsa zai daukate. Eneko falta. Bai. Falta bai. Eta honen bestean berriz ere baloia geure. 15 segundo baino ez. Eneko ontzako izan behar. Hau, Eneko ontzako. 10 segundo. Kronoa aurrera. Ioriz Goikoetxea. Hueko abila! Ai, kanpora jontzaio eta jaso du hor buruko ederra. 4 segundo faltan. Kronoa geldirik. Hau gorria, hau ezin da izan. Eta falta jautik eta honekin. Nola edo ala asmatu behar da. Vilanovari, bai, Urtzi Iglesias bera ere, ikusi Vilanovak hor zer egin duen, ufai. Bueno, azkenen behaiek jolasten nahi duen, baina... Urtzi Otegi. Tokiz kanpo,
behandu. Horre, Nundo, girotasuna hemen ba. Joriz Goikoetxea. 2 minutu, ez aldau txartela hor. Berriz ere suspertu altxatu da. Gaina ustete, hoi txartela izan barko luke azkeneko minututan da... Lau segundo orain zer? Jaurtiketa. Latigo. Pivotea bilatuko. Eneko. Pivotea bilatuko. Bost, jolasten? Bost. Mikel Zuluaga, diskusio dago pivoten artean hor. Ez, esaten nahi due, 2 minutuko... 2 minutu bestek izan dela. Honek, hoi da, azkene konfunditu indie jokalarikin, eta... Bilanova ez alda bai izan. Bai, hoi ba, baina bidal nindue, beste bati bidal nindue, eta ez, beha, izan dela. Eta Bilanova barruan dago. Bai. Hori da, 13. Hori da, eta epaia esaten ari zaio, Joan Barraduka kanpora, Hemezortzi garrena izan da, Hemezortzia, bai, Josep Oriol. Gu Bilona baina Bilanova izan da gero azkenean gainera etorri zen kamioia. Vale, ados. Edo nola ere, 4 segundo faltan gaude. Eromen asmen honetan, hau dena bordintzen aldekoa da, baina norentxe Tolosak etekin atea behar du. Puntu bat nahi baldin badu. Gorde. Beda pibota. Mikelek Joritzekin jarriko du baloia, distantzia eskatzen du Joritzek. Danik emango dugu lehenengo puntua. Joritz, bote, Mikel ondo! Barrua, bai! Mikel Zuluagak ondo irakurritako jokaldia, Joritz Magik Goikoetxearekin, zure nire, eta baloia barrura, puntu bat badaukagu, 22 Tolosak 22, Bonfilsek 22. Bai, ze ondo bukatu duen, azkenen esan deuna ez, bilatu behar zuen jokaldi bat, behaiek konfiantza handia dauken jokaldi batekin, eta jokaldi hori eman digu azkenen puntua ez, lehenengo puntua, lortu duna Tolosak, hau nunbaiten idatzi beharra dago historiako, zean hau, oio azalakin, azkenen bizitakoa gaur tensia handiko partida izan da, azkeneko momentu arte nor baino nor izan da, azkeneko 10 minututan, saiatu eta azken Tolosak lortu indu buelta ematea partidari, behintzat berdintzea partidua, eta premioa hemen da, osaria hemen da, 22, lehenengo puntua poltsikun, eta bueno, partido polita izan da ikusteko, saletasuna egiteko, eta, eharra, ondo, guain uste Aitorre aidala bilatzen protagonistan bat, Aberrales Nobeso protagonistan bat bilatzen duen, eta ze konklusioko beroan aber ze komentatzen digun. Aitor, zurekin gaude? Irudietan ikusiko duzu eia nola dirien armailetako jokalariei beren zera hori eskertzen. Eta azken protagonistarekin, edo azken bi protagonistekin gaude, eurek esplika diezaguten, azken jokaldi hori Joritz Goikoetxeak eta aldi berean baitere Mikel Zuluagak azegola, azkeneko segundo horretako jokaldi hori tentsio betean zegoenean dena, Joritzek martxan jarri, zeuk amaitu. Bai, azken segundotan hola jolaztu behar da, buru pixkat eukin behar da, eta ondo atea da hontan, eta pozik. Jugu naiz jolaztea baten kontra Zuluaga gertu da hortikan, eta ez da pentsatu asko. Soltatu dio, eta bikain bukatu. Bueno, Mikel Zuluaga, hor etzegoen besterik egiterik. Tita, barrura. Ez da bena aukera asko gehiago. Horre, 4 segundo faltazien, Joritzei begiratu apurua, eta jolastu hemen egoten bat, eta ez da gone aukera gehiago bez, Parekotasuna handiko neurketa, tentsioa handia egonda, ia dena galduta ere bai, baina gai izan zarete buelta emateko. Bai, nik uste dute guk aukera asko dugu aurretik bentaja gisa bat ateko. Mazkena da, bastante jaurtiketa eta faio dugu, batez bet lehenengo zatizan, eta hor ez du lortu alde itxia markagailuan, eta pena. Baina, bueno, behitu da ikusitzaz lan egon dan, bukaeran, bastante. Zilarrezko horrezko mailako lehen puntua. Ontzat eman behar dugu? Bai, puntuak beti ontzak eman behar dira. Eta kategoria honetan, partido guztik honek esan du bezala, partido guztik hola izango dira, azken minutu arte jolaztu behar da, aurreko Bartzelonan kontra hola izan zan ere. Eta gehiago, pixka gehiago ajustatu behar dugu, gol jaurtiketak eta pixka defensa gehiago, baina hola jarraituzkeo ondo bukatuko dugu, seguro gaina. Eta orain beste apartatu bat, Kopa, ura ere ilusio zartu beharko dugu, datorren gauz 8 barru. Bai, gubi gabe. Lehenengo aldia da hemen jolaztela Copa del Rey famoso hoi, eta ondo aritu behar da. Dudik gabe. Bueno, suerte, eskerrik asko, lehen puntua urratu dugu. Zuei, mi esker. Eskerrik asko, venga, erarte.
Mikel Zuluaga eta Joritz Maiek Goikoetxearen hitzak izan dituzue horiek, bien bitartean. Eta talde katalanari begira ere bagaude, dena esate aldera, orentxe burumakurantxera ikusirik antza baukera galdu dutela. Gaur Dalmau X izan da esate baterako protagonistetako bat. Dalmau, buena tarde. Tras un partido intenso, intensísimo, esos últimos segundos en los que no habéis podido amarrar los 2 puntos, pero sí que os veis con uno. Sí, bueno, sumar fuera de casa siempre es importantísimo. Siempre cuesta mucho ganar, encima en un pabellón tan lleno que aprieta tanto y bueno, teníamos el partido, pero un punto es un punto. Ha sido la estrella del partido, sobre todo en el primer tiempo en el que has llevado la responsabilidad en el equipo, luego sí que se ha repartido más la responsabilidad en vuestro equipo. Habéis superado incluso el cansancio, el posible cansancio que podíais acarrear en el viaje. Ha sido todo superación ante dificultades. Sí, veníamos tocados del viaje, hemos salido hoy a las 6 de la mañana, 8 horas de autobús. Y mira, hemos llegado aquí, nos hemos superado y al final lo hemos sacado adelante. Mira, aprovecha para saludar ante cámara a los aficionados que desde Girona, desde Bonfils nos han seguido. Hola a todos. Venga, felicitats y a seguir así. Muchas gracias. Bueno, honen bestean, ala esan da bestela, orain ere Dalmau, bera izan da protagonistetako bat gaurko neurketa honetan, eta Dalmau Xek berak ere mandateko estadistika horietan azpimarratu behar dugu Dalmau Xen gaurko ekarpen hori neurketako golegile nagusietako bat izan da, 6 golekin, eta esan da bezala azken berdinketa honekin, 22 honekin itxi dugu neurketa, orentxe talde katalaneko jokalariak, luzaketak eta egiten kantxan, aldi berean baitere Tolosakoak aldageletara erretiratuta, Armilitatik ere pixkanek agenda joaten ari da, geu ere, buskanaka emankizun hau agurtzen hasteko moduan gaude, beti ere gogoratuz, urrengo jardunaldiak ez zatan diren, Joseba. Bai, urrengo jardunaldien Tolosak, bueno, urrengoa esan behar deu, Copa del Rey daukeu hemen etxen, Zamoran kontra, eta bueno, deialdi bat ingo nuke saletazuei, saletoi etortzeko olako fetxa historiko bat bizitzeko, ez? Da, honekin batea, bida, hemen daukeu Kopaz gain, datorren jardunaldin Tolosa viajea tokatuko zaio, Teukron kontra, partio polita, zaile, baino jokatzeko mouko partio da. Hemen ez da oparitzen ezer. Laugarren jardunaldi izango da hori, Teukro, bueno, izenez badakigu, eta izatez ere talde potentako bat edo klasikoetako bat bai izan litekeela hemen maila honetan, eta honen bestean Arerio Gorrez pairik ikabe izango da han jokatuko den partiduan, Pontebederan jokatuko den partiduan. Aurretiaz ordea, esan da bezala, otsailaren lehen egunean, otsailaren batean, Kopako lehen kanporaketako aukera hori. Aukera diot, ze azken batean Zamora ligakideari irabazten baldin bazaio partidu bakarrera den kanporaketan, urrengoan saria dago, Asobal baten kontra jokatzea. Ze polita izango litzake, urrezko izkikin idazteko historie. Ez bairik gabe. Bueno, honen bestean, eskertu geure aldetik, hor streaming honen bidez zuzenean jarraitu gaitu zuen hoi, zuzeneko aukera hori beti eskaintzen dizuegularik, Tolosa Eskubaloiaren web orrialde ofizialean eta noski YouTube kanalean, eta berdin baita ere, Tolosa aldeko, Eskubaldeko 28 kanala telebista katean izan. Berdin baita ere hau gerora ikusi duzuen zale hoi, garantizatu, bermatu, hemen, geuk ere, emankizun honekin jarraituko dugula, zuzeneko honekin jarraituko dugula, eta zeuk ere geurekin bat egiten nahi dugula, espektakulua usabalen dagoelako. Joseba Garmendia Txamako, eskerrik asko beste behin. Berdin. Eta ondo izan ikusen entzuleak. Urren arte!